azaltzearena batu zuei itzaldiaren izenburua, ezkerraldea erronka baten aurrean, euskara ezagutzea txutu dira eta fizko bat igual bai azaltzearena zergatik izenburu hau, zergatik itzaldi honen, zergatik planteatu dugu itzaldi hau dutzea eta, bueno, hori lagur. Dakizuenez, seguru Barakaldoko Euskara Elkarteak urtero egiten duelako euskararen inguruko datu bilketa bat eta bueno, aurreko urteko datuen inguruan pixka bat horren inguruan hausnartzen datuak nahiko kaskagarria zirela ikusita planteatu genuen pixka bat ezkerraldeko zenbait eragile euskaltzaren artean hauten kezka berezi bat izango zela pixka bat diagnostiko bat egitearena erabiltzea euskararen inguruko datu horiek eta bueno, diagnostiko bat osatzea. Datu denak botatzea, baina bai pixka bat argikarriak izan egitezken zenbait datu bilketa horien zenbait datu. Batez ere ezagupen pixka bat gaurre ezagupenaren inguruan egitzen ingo dugunez, horren inguruko datuak, ez? Ez bat, 2001 urtean ezagupen datuak Santurtzingo biztanengoaren 10.9% euskalduna, Barakaldon 9.7%, Sestaun 11.2%, eta Ezkerraldean, orokorrean, 10.4% euskalduna. Eta gero jotzen baldin badugu erabilera datuetara, datuak ere okerrera doaz, ez? Ehuneko batera ere ez da llegatzen ez da herri batean edo Ezkerraldean osoan. Euskara erabiltzen duen herritarra. Gero pixka bat jotzen dugunean belaunaldi berrien euskalduntza edo bermatu duten eskoletara hori datuak ere ikusi aztertzen genituen eta zenbait datu gaur ere aipatzeko batzuk botatzeagatik zerako 2003 urtean eskolak Barakaldon 10.000 ikasle baino gehiago kaltetuko ditu ez ditu euskalduniko Santurtzin esaterako batxilergoan ikasten ari den batxilergoko ikaslegoaren 1986 A ereduan dago matrikulatuta eta aldu pentsa normala dela ez batxilergoa ja nahiko maila altua delako baina jotzen dugunean haur hezkuntzara Barakaldo batean aurreko kurtsoan haur hezkuntza matrikulatzen zirenen aurren artean 107.3% besterik ezen de ereduan matrikulatu. Eta, bueno, gupentsatzen dugu, irratian eta telebistan botatzen dituzten datuak eta matrikulazioaren inguruan eta ezagupenaren inguruan, nahiko baikorrak izaten direla eta baikortasun horretan eskutatzen direla datua freskagarriagoak ez. Horregatik pixka bat, horren inguruan hausnartzeko eta pixka bat egoera larri hau hausnartzen laguntzeko egoako batzuk eskaintzeko hiru euskaltzale gonbidatu dugu gaur itzaldi honetan parte hartzeko lehenengoz Gabi Basaniak EH-ko kidea arituko da pixka bat hizkuntza zapalkuntzen inguruan eta Ezkerraldea bezalako eskualde batean ezagukeraren inguruan egon horrelako batzuk eskainiko dizkigu, ez? Gero jarraian Igor Arroyo Euskal Herria Beren Eskolako kidea eskolaren garrantzia belaunaldi berrien euskalduntzeko eta bukatzeko Zigoretxe burua kontseiluko kidea pixka bat arazoen aurrean planteatzen zenbait lekutan planteatzen ari diren alternatibak edo aurkezteko, ez? Pixka bat plan estrategikoak eta horren inguruan mintzatuko dena. Eta besterik gabe. Ba. Euskal Herria Euskal zen
iritziz, hizkuntza eskubideak urratzeko eskandidatu horrein ez, hori garratzeko, eta gure iritziz, hizkuntza eskubideak egon baditugu, eduki baditugu, eta egon badaude Euskal Herrian. Zentu horretan, legedi internazional ugari dago, giza eskubide deklarazio universala ezagunena dana, Bartzelonako hizkuntza eskubide deklarazio universala, hainbat eskubide egon badaude, internazional mailan ezagutzen dituztenak, esaten dutenak, Euskal Herria bezalako herri bat, hizkuntz territorio bat baduena, betetzen duena, eta bere buruari herria izaera onartzen diona, eta hizkuntza, azken batean, eraurokara hizkuntz komunitatea sortzen duena, hizkuntz eskubide batzuk izan behar dituela beraren. Eta guri gertatzen zaiguna da hizkuntz eskubide horiek leku batzuetan onartu egiten zaizkigula hitzez, edo onartu egiten zaizkigula legez, eta beste leku batzuetan gure lurraldean ez zaizkigula eskubide horiek onartzen legez. Da berez, teorian, azken batean guzti hori teoria da, eskubide dagozkigun hizkuntza eskubide horiek eman edo kendu egiten zaizkigu boterearen arabera, alderdi pentsakeraren arabera, baina legedia internazionalak esaten dagoena da, eta giza eskubideen barnean sartzen denak esaten duena da, guk eskubide bai dugu. Ez da izan behar, ez da itzarun behar legedia internazionalak hori esateko, ere bai zentzu komunak esaten duelako historia ezagututa, euskararen historia ezagututa, jakinda duela 250 urte herri hau bere 7 herrialdeekin guztiz euskaraz funtzionatzen zuela gehien bat, hau da, ele bakarra zala, eta oso proporzio txikian bestelako hizkuntzak erabiltzen zirela. Horrek esan nahi duena da, prozesu oso gogorra, oso bortitza bizi izan dela, hain denpora gitzean, 250 urtetan gauden egoerara ailegatzeko. Hau da, 1988a euskaraz bizitzetik pasatu gara 1985a euskara ezagutzen dugula, eta inkestek esaten dutenaren arabera 1913a euskaraz bizitzen garena garela kalera. Ez hori, edozein herrian pentsatzen badugu zentzu komunez ez da gertatzen kasualidadez. Inork ez du bere hizkuntza uzten, eta beste hizkuntza bat hartzen nahita. Hori, prozesu batzuk eraginda gertatzen dira, eta gure kasuan historia prozesu, euskararen kontrako prozesu historikori bortitza izan da, bortza erabili izan da ukapena, erabili izan da debekua, eta horren bidez, hasieran alan izan dalako, boterea eskuratu izan da eta estruktura ekonomikoak erabilita, unaren bat estruktura erabilita, funtzioak kendu izan zaizkio euskarari. Erabili izan da bere bai, giza mugimenduak gaur egun etorkinak esaten duguna, hori ere erabili, edo bueno, gertatu izan diren mugimenduak izan dira, da horiek ere hainbat garrantzi izan dute, eta eskerraldean konkretuki garrantzi handia izan dute lurraldearen erdalduntzen. Hizkuntza eskubide horiek hain badira, erabiltzeko eskubideak baditugu, adibidez, edozein administrazioarekin euskaraz aritzeko eskubidea. Administrazioa esaten dugu, administrazioa suposatzen dugu guztia. Eskola, polizia, osasun gintza, administrazioa, zentro konkretu horiek izan daitezkenak bulegoak, paperak tramitatzeko, administrazio ezberdinetakoak, dana esaten du. Administrazio suposatzen duen guztia klase bat hartu izatea, harremana irakaslearekin, komunitate horretan ematen den harremana. Beraz, erabiltzeko eskubide hori oso zabala da. Ezagutzeko eskubidea ere badago, eta horretarako bi tresna dira nagusi, ez? Bata da, transmisio naturala, hau da, euskaldun direnak eskubidea dute, transmititzeko euskara edatozen egin, zenea da behin, eta bigarren tresna garrantzitsuena da eskola. Normalean hemen lortzen duguna da eskola, gume egin moten zaiena, eskola reglatua, derrigorrezko hizkuntza, deitu nahi duzuen bezala, baina gero badago ere bai nagusientzako
gu bezalako herri batean holako euskararen kontrako edo gure hizkuntza natural izan denaren kontrako prozesu bortitz indartzu baten ostean gerelditu diren errazkoak eta dugun egoerari erantzun bat eman nahian nagusientzako eskola diren. Beraz, ezagutzaren eskubidea bere alako konturatuko zareten ez, ezkerraldean oso garrantzitsua da. Euskal Herrian esaten dugu, 25a dala lehen esan bezala euskaldungoaren kopurua, beraz horrek esan nahi duena da, matematika arraz bat egin da, 75a erdalduna dela. Horrek esan nahi duena da, Euskal Herrian, euskaldunok, ditugun aukerak euskaraz hitz egiteko, horren arabera doa zela. Euskaldunok ez dugu euskaraz hitz egiten, baldin eta erdaldun bat, egiten ari garen aktivitate horretan, sortzen dugun talde horretan, bikotean, irukotean, laukotean, izan edo zein, neko da erdaldun bat egotea erdea saritzeko. Eta ez da hori ere bitzienekoa, ez? Euskaldunak izan da ere, hainbat baldintza eman behar dira, euskaraz hitz egin izateko egiten dugun aktivitate horretan. Hori Euskal Herrian orokorrean, gero lehen aipatu den bezala, ezkerraldean topatzen dugun realitatea da, azkenengo ikastolen sorkuntzari ezker batetik, gero D eredua eta B eredua berez askoian sortzeko egin ziren gurasoek batez ere burutu zituzten borroka importantei ezker, ze hori ez ezkerraldean da ez bestelako lekuetan, eiozku ninok, zigun ninok, erregalatu. Hori borrokatu behar izan zen, eskatzen zirelako ikasleko kopuru konkretuak, zebaldan izateko. Azken batean, euskara eskolan berriro sartzearekin, lortzen da, 20 urtetan, 10%-etara ekartzea euskaren ezagutza. Eta berriz, erabilera 1% egiten da. Kontutan hartu behar da, faktore ezberdinak egongo direla, nirez nena sartuko erabilera normalean, erabiltzen diren datuetan, normalean esaten dena da, arazoa dagoela, euskaldunak ez gaudela dutatuta, euskaldunak guk geuk ez dut dagoela neko tresnarik, euskaldunak guk geuk ez dugula ezagutzen, eta hori ezagutzen gure herrian bertan mugitzen diren euskaldunak, eta hori egia da, baina bakarrik horrek esan nahi duena da, nuko amarra esan nahi duena da, amarra pertsonetatik, bat bakarrik euskaldun adela, beraz ezin duela euskaraz hitz egin, 20%-tik bi bakarrik euskaldun direla, eta 20 kontatzen direnean, bi bakarrik daudela, beraz, agian porrotxu bat egiten denean, eta bilak euskaldunak izan, ez da izan, zeo zer elkarri izateko aukera badago, edo alako egoera konkretuak juntatze aukera hori, dagoen egoera konkretuetan, aukera badagoela zerbait esateko, baina tartean erradunan badirela, eta zaila dela, erabilpen hori gora egiten. Baina eskubide hori badagokigu, eta ez bakarrik euskaldun garen hori, baita erderaz ikasten duten guzti hori egiaz. Hor badira ereduak, A, B, X, G, beste errealde batzotaren erabiltzen direnak, gure kasuan, eta hori argi izan behar da, euskaldun zen duen, gure ustez, euskaldun zen duen eredu bakarra, D eredua da, eta beraz, beste guztiak, beste ereduetan dagoen jende guztiak ez du lortzen euskaldun gaitasun hori, agian lortzen du maila baten ulertzea, agian lortzen du zerbait idaztea, baina ez da euskaldun normaltasun ez. Beraz, ez du balio, horrek ez du indar askorik egiten, oso indar gutxi egiten du euskalduntzearen alde, eta egiten duena da erdalduntzearen aldeko indarra ez. Beraz, gure ustez, badaz arzoia, egoera interpretatzeko eta egoera ulertzeko hainbat datu daude, hainbat eredu daude, hainbat tarteko egoerak ematen dira, eta guk uste dugu hori simplifikatu egin beharra da, batzutan ez gara simplifikazioak txarra direla, baina kasu horretan guk uste dugu argi-garri dela, eta de ereduak zein darra hartzen duen kontatzen dugu guk bakarrik jakiteko ze euskaldun dauden lurralde batean. Eta beste guztiak dira kaltetuak lehen esan den bezala, hau da, euskara ezagutzeko eskubidea dutenak eskola bidez, eta eskolak ukatu egiten diren pertsonak dira. Horrek esan nahi duena da, eskubidea zapalduta dagoela, eta beraz, ez dala betetzen legeak izaten duena. Hori, naturak gero, badakizue, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, legeak izaten duela, A ereduan, B ereduan, eta D eredu noski,
derrigorrezko hezkuntza amaitu eta gero hor euskaldun atara behar duzula. Horren, euskaldun atara behar duzula, ez da hori ez da betetzen, banok badakigu, beraz legea ez da betetzen, beraz eskubidea ez da betetzen da. Kasu horretan, larriagoa da, teoria, legeak esaten duelako euskaldun atara behar da. Larriagoa da, urteak direlako begiraleak, ume horiekin edo gazte horiekin, hainbat aktibitatetan dauden irakasle, herritar eta bar, badakigula, urteak dira, badakigula, ez direla euskaldun, eta urteak dira, administrazioak hori jakinda ez duela errekonozitzen, urteak direlako, ez duzen edo hogeita bat, edo hogeita bi, lege bat egin zala, ereduak sortzeko, eta lege horretan, ereduak sortu ziren, aukera edo behar politiko batzuei begira, eta ez eskubidei begira. Beraz, maila horretan, utziko nuke nik ezagutzaren eskubidearen garrantzia, garrantzia du, ze guk uste dugu buelta mongazioela guzti horre, eta buelta borrokaren bidez etorriko dala, inork ez dugu regalatuko ezer, inork ez dugu oparituko ezer, bere duekin gertatu zan bezala, ikastolekin gertatu zan bezala. Bere biziko garrantzia du ezkerraldean borroka horrek, hain zuzen ere oso euskaldun gutxi dagoelako, eta kantidade horrek kalidadea ekarriko duelako eta saldrebez, gure ustetan, nahiz eta erabilpen politikak eta erabilpen mugimenduak sustatu behar diren eta garrantzitzu. Baina ezagutzeak ere badu garrantzi importante bat, ez bakarrek eskubidea dalako. Txorrada bat ematen du, baina bakoitzak ez badu ezagutzen aurrekoaren espazio kultural bera, edo aurrekoak duen ezagutza ezin euskoa bihurtzen dalako ondoko oso altu batean espazio kultural bat egiten. Eta kultura existitzen ez denean, ba praktikan hizkuntzak ere ez du kasik funtziorik betetzen, ez? Dari da, gertatzen zeuguna euskaldunei askotan, ez? Kultura sortzeko inposaketa hori gainditu beharren aurkitzen gara, askotan esaten digute hainbat elikutatik ez zuek inposatu egin nahi duzu, ez? Eta egoera oso bestelakoa da. Gertatzen da gu hizkuntza biak edo hirurak, ez? Frantsesa edo espainola dominatzen dugu eta euskera. Eta beraz, espainol edo frantses baten aurrean gaudenean, edo euskal hiritar dana, baina euskara ezagutzen ez duena, kultura sortzeko, ez dago beste erremediorik, biok ezagutzen duguna baino erabiltzea. Biok ezagutzen duguna, ezagutzen dugun kodigoa da edo frantsesa edo espainola. Beraz, inposatu egiten digutena, beraien guri inposatu egiten digute komunikatzeko, kultura bat sortzeko, edozein harreman mota egiteko beraien hizkuntza erabili behar dugu. Beraien gehiago direnez, derrigor erabili behar dugu beraiena, komunikatzeko bestela, izalatu ingo gineateke, getoetan biziko gineateke. Eta horrek guretzako garrantzi handian du. Nola planteatu daiteke, edo guretzak guretzetan zertan gauzatzen den eskubide horren aldeko borroka. Bueno, gauzatzen da, batez ere, eskolan eta helduen euskalduntze alfabetatzearen inguruen. Bere biziko garrantzia du, datozen belaunaldi badakigu, igual minimo batetik hasi eta ezin izan daiteke minimoa hemen emoten den hizkuntz gatazka gainditzeko. Minimoa da, ehuneko hirurogeita hamabost hori horrek euskara ezagutzen ez duena, euskara ezagutu behar duela ondorioztatzea, legeztatzea eta horretu prozesu fuerte bateri aurre ematea. Bigarren gauza bada, eskola bidez datozen ume gazte guzti horiei euskara bermatzea, baina ume gazte esaten dut derrigorrezko hezkuntzan prinsipioz hori 0-16 urte bitartean ezagutu beharko zaren, ez? Baina, bueno, minimo da, datozen denaldi berriei hori ziurtatzea, ez? Horrek eman behar dugu proiektzio batean, hori lortzen baldin bada, momentu batetik Euskal Herri osoan datozen denaldi berri guztiak euskara saritzea, 25 urteko perspektiban, asko aldatuko liratekeela kantidadez dauden euskaldunak, ez? Eta horrek biderkatu, edo harrian hirukoiztu egiten ditu euskalduna topatzeko aukerak, da beraz, erabilpena ere gora egin modu dute, ez? Eusen kasua zentzu dira borroka konkretua, nik uste dut
lehenengoa dela kontziente izatea eta kontzientziali sortzea, ez? B eta A ereduan dauden ikasleak kaltetuak direla, eta beraz, kalte hori ezabatu behar dela. Ez dela rekonozitu nahi egoera hori, eta beraz, rekonozimendu hori aipatzeko borrokatu behar dela. Hainbat ideia dut horretarako, baina momentu honetan adibidez, bultzatzen ari garen kanpaina zentzu horretan da, eskatzea dauden eredu horiek gainditu egin behar direla, dagoen eskubidea euskara ezagutzeko bermatu egin behar dela eskola bidez, eta hori azken batean ez da lortuko mugimendu fuerte, herrietan, auzoetan oinarrituriko mugimendu bat, eskola eta kale espazioetan mugitzen diren militanteak, irakasleak, gurasoak, erreibindikazio hori indarrez kalea zen espaldin badute ez da izango posible, baina ez da izango posible ere gu geure burua euskaldun modura ikusten espaldin badugu, eta espaldin badugu ikusten hor arrisku bat badagoela normalkuntza prozesuan, eta arrisku bat badagoela gure kultura, gure izaera erantzen. Badago beste, aika ez datorreko, eta horrean, bigarren esan duena da, nagusien euskalduntzea, goza, lotzagarria da, euskara ikasi ahal izateko dirua pagatzea, eta euskaltegietan pagatzen da dirutza. Hori lotzagarria da, gainera, agarrabio konparatioa badago lako, ez? Erdea ikasteko pesetari ez dalako gastatu behar, eta euskaraz gaitzeko ere ez dalako pesetari gastatu behar. Beraz, pentsatzen dugu, eskubide hori, uniko hiru eta malosta, edo txikiagoa, zena da uniko hori, erradun dana, nagusi dana, eta frankismoan aukerarik izan ez duena, geroko igual aukera izan duela, baina birurik izan ez duela, paroa forte izan duen esasoietan. Hainbat raba izan duen jendu guzti horrek, eta beste batzuetan kontra dagoelako, eta ikasen ez duela. Hori ere, bada eragile bat, ezta? Baina nahi duenak, horrein du behar izateak, horrek horrekin amaitu behar da, duintasuna eran duzte du bultzatu behar dela borroka forte bat, eta eraberean ere mugimendu guzti hori lehentasunezko mugimendu bezala ezarri behar da. Amaitzeko bakarrik hori, ezagutza asko hitz egiten da erabilpenari buruz, eta hitzaldi direnetan erabilpenari buruz hitz egiten da, eta gu konbentzituta gaude beharrezkoa dela elkar ezagutzeko tokiak, beharrezkoa dela kultura, euskaraz sortzeko tokiak, baina hori baino lehentasun handiagoa daukala, eguneko hirurogeita hamabost horrek euskara ez dakienak euskara ezagutzea. Horrek biderkatuko dituelako aukerak, gauden lekuetan, gauden gauzak egiten ari garela, euskalduna topatzeko. Eta badagoelako lege bat, asko errepikatzen da kontrakoa, baina badago lege bat, praktikak ematen duena, eta da, euskaldun batek, beste euskaldun bateri, izan euskaldun berri, izan euskaldun traketza, izan euskaldun sarra, euskaldun bateri euskaraz egin da, lehenengoan, eta besteak erderaz erantzun da, baina bigarrenean euskaraz jarretuta, zaila dela, bat euskaldun hori enpeinatu dintzen darian euskaraz egiten, zaila dela besteak erderaz bineta berri erantzutea. Eberaz, ezagutzen badago, zati handi bat erabiltenari irabazteko, eta guk pentsatzen dugu bakarrik egiten denean erabiltenaren inguruko mezu bat, hor beste interes batzuk badaudela. Ez zuzen ere, ezagutzaren arazoa planteatzen dugunean, instituzio esan da zari zerraipik ezagutzaren eskubidea zapaltzen duten. Eta instituzio ezagutzaren eskubidea zapaltzen duten instituzioak badira, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabakoak, badira Nafarroakoak eta badira Nafarroa, Zuberoa eta Lapurdikoak. Beraz, guztiek zapaltzen dute, hori ez da gauza berria, bi urtez behatukiak esan duen gauza da, eta ikintzen gaitu beste tesitura batean. Txikiten bago bakarrik erabiltenaren inguruan, ematen du, euskaldunak ez dugularen egitzegin, euskaldunak, bueno, ba, alterra garela, eta, bueno, nik uste dut horro dago la, ez da bilaren zakira. Eta bakatu, luzatze. Gua ningu lehenengoz hiru interventzioak entzutea eta horren horren parte bat utziko du baita gizalantzak planteatzeko edo kaldera eta... Gua, ba, entzun nahi? Gua, ba, entzun nahi?
Bueno, arratsaldeon edo gabon guztioi, Euskal Herrian euskaraz, hemen eskubian eta kontseilua hemen ezkerrean oso ezagunak dira, eta ordea Euskal Herri Bereskola ez da batera ezaguna, orduan lehenik eta nik uste dut zordu dala olako aurkezpen lagutxo. Euskal Herri Bereskola da duela bi urte sortutako herri ekimen bat, Euskal Herri Bereskolan biltzen gara Euskal Herri osoko bai ikasle, bai irakasle, bai guraso, bai bueno, estelako hezkuntzarekiko kezka daukaten herritarrak, bai ikastoletakoak, bai publikakoak, bai haur hezkuntzatik hasi eta unibertsitateraino. Eta gure asmoa da, nolabait, Euskal Herri mailan hezkuntza sistema propio baten aldeko mugimendua sortzea eta horretan akuilu izatea. Hori da pixka gure asmoa eta gure helburua. Horretan ari gara lanean, oraindik orain, bueno, sortu berriak edo jaio berriak gara, eta oraindik orain pues, ari gara antolaketa eta bueno, hasiera lan horietan, ez? Orduan besterik gabe horretan aurkezpen labur hori, eta gaurkoan nik hitz egingo dut egin zuzen ere esan bezala eskolak euskalduntzearen eta ezagutzaren auzi honetan daukan garrantziaren eta daukan paperaren inguruan. Orduan nik batez ere, bueno, hiru mezu edo hiru ideia nahi ditut planteatu. Lehenengo ideia da eskolaren funtzioa edozein herritan, eskolaren funtzioa nolabait herritarrak, belaunaldi berriak gizarteratzean datzala, eta gizarteratze horretan hizkuntzak izugarrizko leku importantea betetzen duela, eta Euskal Herriaren kasuan euskerak betetzen duela leku hori. Beraz, lehenengo ideia da, aipatuko dudana da, eskolaren funtzioa Euskal Herrian euskalduntzea bermatzea da, besteak beste. Funtzioen artean hori da nagusietako bat, eta hori da ez denengo ideia. Bigarrengo ideia aipatuko dudana da, eta horretaz Gabi aritu da apur bat, gaur egun teorian eskolaren funtzioa hori izanik, gaur egun eskolak ez du betetzen funtzio hori, ez du betetzen paper hori. Zergatik? Ba, politikoki diseinatu direlako politika batzuk, ereduen politika bat diseinatu delako hezkuntza politika jakin bat, eta hezkuntza politika horrek ez duelako abia puntu bezala aipatu dudan ideia hori, baizik eta beste planteamendu batzu. Hori da bigarrengo ideia, eta horri buruz ere apur bat itzein godu. Eta hirugarrengo ideia, eta amaitzeko da, horren aurrean zenolako aldaketa planteatu beharra dagoen, lehenengo idei horri eusteko, alegia, eskolak euskaldundu dezan, Euskal Herrian, eta benetan bete dezan bete beharreko parte duen. Hiru ideia horiek dira, fiskat, komentatu nahi ditu gara. Beraz, lehenengo ideia, eskolaren funtzioa, bigarrengoa, egun, gaur egun, fiskat, zenolako egoeran aurkitzen garen, hirugarrena horrekiko, egoera horrekiko, planteatu beharreko aldaketa. Lehenengoari dagokionez, nik uste dut, bueno, hori askotan azpimarratu izan da, baina nik uste dut ez dagoela soberan. Hezkuntzak izugarrizko garrantzia dauka edozein herritan, edozein egoeratan. Hori badaki jende guztia, badakite hori nolabait herri nortasuna eraikitzen ari diren herri txikien kasuan, edo hizkuntz normalizazio prozesuetan ari diren herrien kasuan, eta badakite, eta jakin dute historikoki ere, ba, estatu ezberdinek ere, eta ba, jakin dute ere, kolonizazio lanetan ibili diren ere, ba, munduan zehar ere estatuek. Beti hezkuntza, beti eskola izan da mekanismo bat, estatuen eskutik, beti izan da mekanismo bat, nolabait, bueno, hizkuntz metropoliaren edo hizkuntza zabaltzeko, inposatzeko, metropoliaren pentsakera, inposatzeko, eta beti horren aldean paolako mugimendu kultural alternatibo horietan beti eskola izan beti du izugarrizko papera, ba, nolabait alternatiba bat eraikitzeko orduan, ez? Orduan hori da pixkat lehenengo ideia. Beraz, eskolak zer egin behar du, zer egin beharko luke? Egin behar duena da herriaren ondare kulturala
nolabait belaunaldiz belaunaldi transmititzea. Baina ez transmititzea esan nahi dut ba, tradizionalistek plantatuko luketen bezala, ba hori dira hamar arauak eta nolabait ba bueno, pues horrela eta horrela jokatu behar dugu euskaldunok, horrela eta horrela izan delako beti. Bai, transmititu nolabait ondare kultural horretatik balio zaiguna eta eraberritu eta sortu erreferentzia berriak mena guk geuk sortuak eta ez kanpotik sortuak, ez? Eskat, eskolaren funtzioa transmisioa bai eta eraberri nolabait berritzea ondare kultural hori, nire ustez. Hori bai, eskolan egia da ere eta han egin nahi dut erretarizatu nahi dut pixka bat puntu hau eta da askotan planteatzen da eskolak egin behar duela guztia eta gero eta gehiago gaur egun guraso askoren buruan dago, bueno, nire aurra, eta pentsatzen dut ezagutuko dituzela zokideak eta nire aurra bidatzen dutan eskolara eta bueno, han ja erakutsiko diote erakutsi beharako guztia eta ni, bueno, han ba, bere hezkuntzaren inguruan edo, ba, bueno, ez daukat, bueno, eskolaren papera da hori, ez? Eta beti, ba, balin badaude arazoa, beti eskola, eta beti egun behar balin badaude, eskola, ez? Beti horrelako joerak ere badaude. Orduan, horren aldean esan behar da, hori ere ez dela egia. Esan nahi, eskola bakarrik ez dela, nolabait, ondare kultural hori transmititzeko tresna, ez dela leku bakarra. Areago, gaur egun, bueno, bakizue, ba, telebista, komunikabideak, gizarte, bueno, pues, bueno, makrozentro horiek hemen ditugunak, eta guzti horiek askotan ere ideologia zabaltzeko eta pentsakera egiteko eta ezitzeko, modu jakin batean ezitzeko, edo betu esan da, doktrinatzeko, papera ere betetzen dute. Orduan, hori ere nahi nuen erlatibizatu. Gaur egun, eskolak badauka izugarrizko papera, baina ezin daiteke ulertu soilik eskola ba, lehen baita duena, soilik hezkuntza arautua eskolan, nolabait, goizeko behatzitatik, ba, ratxaleko seiak arte, han ulertu behar dago eskola, baina eskola bere testu inguru sozialean, ulertu behar dugu eskola herrian, eta nolabait, egin behar dugu, ulertu behar dugu hezkuntza pixkat ikuspegi integral batetik. Ez? Non eskola badauka paperi izugarrizko papera, baina beti ere herrian txertatuta. Zentzu horretan, askotan, hori ere da tendentzia bat nabaritzen dena azken aldietan eta da ikastetxea ikusten dela zerbait isolatu bezala. Osea, han dago ikastetxea badauka bere logika, badauka bere arauak eta bueno, han dago nabaiteko pompa bat, nabaiteko sagoi pompa bat. Horrekin ere nire ustez apurtu beharra dago, Orduan, eskolak izugarrezko papera dauka, bai, baina nolabait txertatuta beti ere herrian eta beti ere hezkuntzaren ikuspegi integral batetik. Bueno, badakizuen anekdota bezala, aipatzen zuen horako, bueno, hezkuntzaren soziologo batek, gaur egun badakizue, bueno, eskolan izugarrizko arazoa gaudela belaunaldi berriekin, osea, jendeak ez du nahi eskolan egon, normala, nire ustez normala da, egungo eskoletan egon nahi ez izatea. Eta aipatzen zuen honek, ba, gaur egungo pixkat, ikasleei zer aipatzen zaie. Ba, aipatzen zaiena da, ba, irakaslea dagoenean hitz egiten, bai, beraiek nahiko lukete aldatu kanalez, bai? Ba, bueno, 10 minutu pasatzen direnean gutxi gora bera, edo kalkulatu bat zeukan tipuak, 10 minutu, 15 minutu, nahiko luke zapina egin eta aldatu kanalez. Eta ikusi beste zer dagoen, ez? Telebistan, edo no, eskola. Baina ez dauka besterik, orduan, abondatu gardu dira kasle hori, edo ikarra kasle horiek, eta, bueno, pues, hori, ez? Anedota horrekin esan nahi duena da, pues, askotan, bai, telebistak, bai, bueno, besterako elementu horiek ere, izugarrizko eragina izaten ari direla eta gainera eragin ba, gehienetan kaltegarri. Egun eskolaren izugarrizko papera, baina beti ere kontestu integral horretan eta beti ere herrian txertatuta. Nik uste dut hori oso importantea dela. Berreskuratu behar dugula, eskat eskolaren eta herriaren arteko harreman hori. Berreskuratu behar dugula eta integratu behar dugula. Eta orduan, hori, eskat, aipatu dudalarik, zentzu horretan, ez bai digabe, hizkuntza da, ondare kultural horren parte importanteenetako bat. Bai, hau da, eskolak Euskal Herrian nolabait bete behar du funtzio batzuk, bete behar du, transmititu behar du ondare kultural bat, eta horren barruan bermatu behar du ez bairik gabe Euskararen ezagutza osoa.
bermatu behar du, 16 urtekin eskolatik ateratzen denean, hemengo mutiko edo neska bat, ba, gai izateena euskeraz bizitzeko, euskeraz irakurtzeko, euskeraz aritzeko bizitzaren alderdi guztietan. Ez soilik ba, testu liburuetkin ari denean, baizik eta baita ere kale mailan, tabernetan, gazte hizkeran, bai, ba, giro makarretan ere bai, ez, askotan ba, gertatzen ari dena, pentsatzen dut ere hemen, hori gertatzen dela, askotan geratzen da euskera ba, klaseko hizkuntza bezala, hizkuntza akademikoa bezala, baina ez hizkuntza bizi eta gaztea bezala, ez, orduan, ba, bueno, lortu behar dago hori, ez, euskalduntzea, baina euskalduntzea pixka bat perspektiba integral bat egin, ez. Hori zesan lehenengo ideia, eskolaren funtzioa izan behar du Euskal Herrian nolai, belaunaldi berrien euskalduntzea, hori bermatu behar dago. Hori da gutxieneko ez soilik eskubidearen ikuspegitik, baizik eta baita ere logikaren ikuspegitik, hezkuntzaren logikaren ikuspegitik hori bermatu behar da. Bigarrengo ideia. Horren aurrean, horren aldean zer nolako egoerarekin topatzen gara hemen Euskal Herrian. Bueno, egoera ni gustut negargarria dela. Negargarria dela hain zuzen ere bueno, gaur egun ezarrita daudelako ereduen politika bezala ezagunak diren horiek, eta ereduen politika horrek nolabait izugarrizko porrota bizi izan duelako Euskal Herri. Osea, nik uste dut hori benetan berriro azpimarratu behar dugu, ereduen politikak porrot egin du. Porrot egin du zergatik, 20 urtetan, lehen aipatu den bezala, 20 urtetan, 20 urteta gero, bai, ezkerraldeako 110 baino ez delako euskalduna, horregatik porrot egin du. Eta Euskal Herrian, 125 baino ez delako euskalduna, porrot egin du. Askotan esaten dute, badaude batzuk esaten dutenak, jode, baina 20 urte ere, horako prozesuetan, 20 urte ere ez dira asko, dira asko. Denbora gehiago behar da, tendentziei bueltan bateko. Eta ni horiek, horako bat, aipatzen entzuten dudanean, ez dakit, etortzen zait burura besteak esaterako Kubako adibidea. Bai, Kuban badakizue, bere garaian, bai, iraultza egon aurretik, izugarrizko alfabetatze tasak oso basuak ziren, esan nahi dut, eskolatuak zirenak oso gutxi ziren, bai, orain buruz ari naiz, eta ezakit zehazki portzentajea zen zen, eta 2, 3, 4, 5 urteko epean lortu zuten izugarrizko lan alfabetizatzailea egitea zituzten bitartekoekin. Hau da, jendea irakurtzea, ikastea irakurtzen, ikastea idazten, ikastea nolabait alfabetatzea populazio oso bat, bai, 2, 3, 4, 5 urteetan horrako ahalegin erraldoi baten bidez, Kuban. Hemengo bitartekoekin, osea, benetan, helburua balitz euskalduntze hori bermatzea, helburua balitz nolabait eskolaren bidez ere nolabait herri honetan benetako ahalegin erraldoi bat, ahalegin serio bat egitea euskalduntzerako, 20 urteetan ezin dira aurkeztu horrelako emaitza. Ezin dira aurkeztu ezkerraldea batean 110 baino ez izatea euskalduna, edo Euskal Herri mailan 125 baino ez izatea. Orduan nik uste dut horrek izugarrizko porrota erakusten duela, eta eta nik uste dut denboraren aitzakia ez dagoela erabiltzerik, ez? Claro, ze justifikazio erabili da ereduen politika hau nolabait planteatzeko orduan. Zeintzu dira planteatu izan dituzten mezuak politikari batzuk, behintzat, behin eta berriro, ez? Bueno, mezu bada eskubidearena. Gurasoek izan behar dute eskubidea erabakitzeko bere aurra nora bidaltzen duten. Ea, hemengo D ereduko ikastetxe batetara, edo A ereduko ikastetxe batetara. Horren aldean zerra aipatzen dugu. Eskubidea dagokio pertsonari, beraz aurrari, beraz norbanakoari. Pertsonak 16 urtekin izan behar du eskubidea erabiltzeko gaztereraz erabili nahi duen egoeratan, eta euskera erabili nahi duen egoeratan, erabili nahi duen egoeratan. Zer gertatzen da A ereduan ikasi duen baten kasuan? 16 urtekin ezin duela hautatu. Soilik gaztereraz mintzatu daitekelako, soilik gaztereraz komunikatu daiteke. Hautatu dezake gaztereraz edo gaztereraz, hitz egin.
Bai? Orduan, eskubide hori urratu zaio, ukatu zaio, bai? Hori da lehenik eta behin. Bigarrengo ideia, ez, plantatzen zena. Plantatzen duten askotan justifikazio moduan, voluntariadearena, izan behar da voluntarioa, ezin da inor derrigortu, bai? Horri honen aurrean buratzen zaizkit hainbat gauza. Alde batetik, bueno, pastelera eta frantsesa jakina da derrigorrezkoak direla. Bai? Beraz, zergatik hizkuntza horiekiko plantatzen da derrigortasuna eta euskararekiko ez. Bai? Zer daukate hizkuntza horiek holako estatus batetaz disfrutatu ahal izateko. Bai? Beste hausnarketa bat da, azken finean, eskola bermatu behar balin badu gutxieneko esagutza batzu herritar guztiei, zuk ezin duzu erabaki zure aurra eskolara doan edo ez doan, derrigorrezkoa da. Ezin duzu erabaki zure aurrak emango duen matematika edo ez duen emango, derrigorrezkoa da. Eta hizkuntzarekin ere berdina geratu beharko litzateke, derrigorrezkoa izan beharko luke. Zergatik, ba, konsideratzen delako aur bakoitzari bermatu, pertsona bakoitzari bermatu daukala, pertsona bakoitza daukala eskubidea, hainbat ezagutza, hainbat esperientzia, hainbat baliabide, hainbat habilidade izateko, ezagutzeko eta horietaz disfrutatu izateko gerora. Eta horiek ezin zaizkio ukatu, ezin dizkio ere bere gurasoek ere ezin dute ukatu. Orduan bizarat hori justifikazio horien aurrean, bueno, azkeneko justifikazio bat izan da errealismoarena, ez? Hau da, ereduen politika da politika errealista bat. Bestea, euskaldun, nolabait, plantatzaena guztien euskalduntzea da ilusio bat. Horren aurrean zer izango nuke? Bueno, ilusioa da pentsatzea, nire ustez, ereduen politikarekin Euskal Herria euskaldunduko dela. Bai? Hori bai dela ilusioa. Eta errealismoa zitzaiten badugu, eta posibilismoa zitzaiten badugu, ba ze, ba nik uste dut, estatu mailan ez dago posibilista handiagorik, katalanak baino, errespetu guztiekin, zera dut. Eta bertan, ba, bai izan dela posible, eta izan da, eta da, erreala, eta hori da, dagoen egoera, bermatzea 16 urtekin, bai, Kataluniako aur guztiek, katalanera jakitea, eta beraz, erabilia alizatea. Bai? Han lortu garen bada, han posibio garen bada, zerratik edan ez. Bueno, hori da, pixka bat, horri daukionez, justifikazioari daukionez. Horren, ondorioa zein da, eruden politikaren ondorioa, aipatu dudana, ezkerraldean 110 baino ez dela euskalduna, euskalde mailan 125 baino ez dela euskalduna, eta hori zergatik, ba, nahiko simplea da, aereduan, nahiko simplea da, oza, lau ordukin astero euskeraz ezinezkoa da gazte bat euskalduntzea. Behen duaren kasuan ere berdin gertatzen da, ez eta asignatura batzuk eman euskeraz, hori ez da posible. Areago, D-ereduaren kasuan ere, bueno, gabeziak handiak dira, ni Iruñakoa naiz eta nire kuadrian bertan somatzen dut, ama hiru pertsonetatik, pues badaude ja, hainbat, euskera, ez galdua, baina atrofiatuta daukatena, ezin dutena euren burua adierazi euskeraz, gazteleraz adierazi behar dutela, espresatu behar dituztela gauzak, ezin dutela nolabait, bai, gauza batzuk, bai, baina ezin dutela bizi nolabait arlo guztietan euskeraz. Eta nik uste dut hemen ere, ez dut, horan urbitik ezagutzen, baina ere ezkerraldean, hori ere gertatzen dela, dere duan ikasita ere, hori ere ez da nahikoa baina. Hori da pixkat, bigarrengo ideia, egungo egoera, ba zein den, eta pixkat, hori nire iritzia, egungo egoeran, ereduen politika porrote egin du, eta aldatu behar dago. Eta hori da izutzen ere, hirugarrengo ideia. Pixkat, guzti honen aurrean, beharrezkoa da aldaketa, sakoneko aldaketa bat. Nahi balin badugu, benetan, belaunaldi berriak euskalduntzea, nahi balin badugu Euskal Herria euskalduntzea, egia da, Javik esan duen bezala, egongo direla erabilera, egongo direla funtzioen inguruan, hizkuntzaren baliabideen inguruan, egongo dira hainbat eta hainbat gai lantzeko, baina ez baita gabe hasteko, horrezakit hasteko, baina gutxienez, bermatu beharko dugu eskolaren bidez, euskeraz
euskara ezagutzen dutela belaunaldi berriek, eta beraz, daukatela gaitasuna euskara zaritzeko bizitzaren esparru ezberdinetan. Beraz, behar da aldaketa bat, eta nik uste dut ezin dugula konkiatu, edo ezin dugula pentsatu, ze batzuta ere gertatu izan da, ba, nolabait, naturalki deredua, goran duanez, gero eta gehiago deredua gora, helduko dela momentu bat, eta zain egiten mendik, hogei edo berregun urtetara, non deredua izango den ehuneko eguna. Bai, hori ezin dugu konfiatu horretan. Zergatik, alde batetik, tendentziak aldatu daitezkelako. Bai, orain igotzen ari da, orain arte igo da, hobeto esan da. Baina jadanik somatzen ari da estankamendu bat, eta jadanik eskolde batzuetan egiten ari da deredua. Eta hori ez da irreversiblea, aldatu daiteke. Bai? Orduan, ezin dugu konfiatu soilik horretan, dereduaren igoera horretan. Bestetik, dereduak esan dut, baditu ere utxuneak, batez ere zonalde erdaldunetan, hau bezalako zonalde nagusiki erdaldunetan, baditu utxuneak, ez da nahikoa gazteen euskalduntzerako. Eta hirugarren arazoia, bien bitartean, hogei edo berrehun urte horietan, milaka, marmila aipatu da lehen, kursu honetan, milaka izango dira gazteak, aterako direnak euskara menperatu gabe, euskara jakin gabe, eta beraz, izango direla, Euskal Herriaren berreuskalduntze prozesurako izango direnak, ba, uno, zarazoa zentzu horretan, baina bai, izango da, tarea, gerorako izango dugun tarea pendiente bat, ez? Orduan, ezin dugu horretan konfiatu, aldaketa baten beharra da, beharra dago, eta aldaketa hori izan behar da, oinarrituta, euskara ezagutzeko eskubide horretan. Euskal Herrian guztiok daukagu euskara ezagutzeko eskubidea. Bermatu behar zaigu hori. Hitzeingo dugu gaztelerari buruz, frantseserari buruz, inglesa, alemana, bai, eleanistazuna, hitzeingo dugu guzti hori buruz, ongi dago, baina behitza. Eta planteamendu horrek, murgiltze, planteamendu horrek, bermatu behar duela, herri horretan, ikastetxe horretan, 16 urtekin, bai, gaztea, gai dela, euskara zaritzeko bizitzaren esparru guztietan. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, nahi baduzue, hemen, esaterako, Barakaldon, izan beharko direla, klase guztiak euskeraz, baina ez soilik hori, ez soilik klase guztiak euskeraz dereduan den bezala, baizik eta zerbitzu guztiak euskeraz izan beharko direla, paisaia linguistikoa zaindu beharko dela, herrian ere bai, eskolaz kanpoko ekintzak antolatu beharko direla, bildu, herri-zerri landu, salbatu ematen diren egoerak, eta provokatu nolabaiteko aldaketa bat, aldaketa politiko bat. Ez dago beste sekreturi. Ni zentzu horretan nahiko baikorra naiz. Ze, ikusi, nire ez pertsonak ikusi dut, nola bost urtetan hainbat jenderen ikuspegia aldatu egin den, gai hori dagokionez. Ni duela bost urte nengoen eztabaidatzen, ba, hainbat sindikatutako jendearekin edo lehen aipatu ditudan kontzeptuen inguruan. Ea gurasoek daukaten eskubidea, eta gizera, baina eski izan beharko zen voluntarioa. Bai, eta jende hori bera, bost urte eta beranduago, gero eta gehiago asumitzen du baietz. Egia dela, eskolak, nolabait, euskalduntzea bermatu behar duela. Nik uste dut, ideologikoki, aurra pausoak ematen ari dira. Nik uste dut, kuestionatzen ari dela ereduen politika, inkluso administrazioan aletik plantatzen ari da, eredua ere bermoldatu behar dagoela, edo zerbait aldatu beharko dela, edo, bai. Eta nik uste dut, daudela balintzak, benetan botatzeko horrelako hor dago bat. Hor dago bat, botatzeko guztiok orokorrean euskalgintzatik, hezkuntza mundutik gai honekin, eta saiatzeko ez hilabete batzuk egurte bete edo saiatzen, baina bai, bost urten epean edo, saiatzeko horrelako aldaketa bat lortzen. Eta nik uste dugu horretan saiatu beharko ginateko. Eta nik Gracias.
ikusten. Bueno, gabon guztioi, zabaneko. Ni kontseilloaren izenean ator, hasiera batean Iñaki Lasak etorri bat zuen. Ezin zuela eta, ni etorri naiz. Hala ere, ikusten duanez, asmoa ere bazan nire arloaz jardutea, orduan, berrein du, denok ere helburu berekin ari gara. Hain zuzen ere, bueno, ni lan egiten dut kontseilloaren baitan, proiektu egitasmo honetan, ezta? Bai euskara deit, akordio eta konpromiso prozesoa. Bai euskara deit, akordio eta konpromiso prozesoaren baitan, ezta? Eta bereziki herrietan egiten ari garen prozesoa. Bueno, ontan hasi horretik edo, nik, esan berre, bueno, beretxe horretut esan dituzten gauza guztiak, esan guk planteatzen dagoen egitasmo hau, orain ikusiko dezuen moduan, diagnostiko batetik abiatzen da, eta diagnostiko hori konpartitzen dugu, bete-betean, bi elkarteek egin duten esposizioarekin, ez da? Bueno, beraz, zertarako abiatu dugu konpromiso, prozeso bat, bai euskarari akordio eta konpromiso prozesoa herrietan. Bueno, hain zuzen ere, helburua euskararen erabilera bultzatzea eta normaltzea da, herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatuz, ezta? Honek planteatzen duena da, erabilera. Beraz, ezagutza, ja, ez dugu idatzi ere egiten, esan nahi du, nahi tazkoa da, ezta? Beraz, hemen termino berri bat sartzen dugu, orain artea agian agertu ez dena, dela normalizazioa, ezta? Normalizazioa, euskararen normalizazioa da, euskara gutxienez Euskal Herrian gaztelera eta frantsesa bezain normal bizi izatea. Eta normalidade hori da, gaur egun guretzat hain normala dena zinemara joan eta filmak gazteleraz ikusi behar izatea, askorentzat normala dena. Ba, normaltasun berberaz euskaraz ikusi izatea. Eta ez bereziki euskaldunontzako sortutako filma batzuk itzulitako baizik guztiak eta ordu guztietan eta aukera berdintasunean. Hori da normalizazioa, adibidea jartzearen. Hori bai, gure planteamentoa da guztien hizkuntza eskubideak errespetatzea, baina gaur egun hemen errespetatzen ez direnak gureak dira, euskaldunak. Erdaldunek eta, batez ere erdaldunek, nahiko arrespetatzen dituzte gure ustez. Beraz, ari gara euskaldunan hizkuntza eskubideak berezik. Nola iritsi nahi dugu horta? Bueno, hizkuntz portaeraren aldaketa bat planteatzen dugu. Hizkuntz portaera diogunean da, hizkuntza zertarako erabiltzen dugu. Egunerokoan guztiok, hizkuntzaren erabilera. Orduan, ze portaera daukagun hizkuntzarekin, portaera hori aldatu egin behar dugu. Gaur egungo egoera, erabilera esan dugu, helmeko amailua, eta oso datu baikorrak hartuta, ze, bueno, gabeka ditatu dugu bezala, datu ditaz fidatu behar badugu, noski. Helmeko amailua aipatzen da, erabilera. Bueno, ba, hori, horrek esan nahi du, gaur egungo hizkuntz portaera erdalduna dena, nagusiki. Eta horren aldaketa bat planteatzen dugu. Noski modu naturalean eman da ia, ez dugu ere planteatuko gauzak behartuta eta deskompensatuak. Eta noski borondatez, ez da? Borondateak irabazine ditugu, euskararen aldeko borondateak irabazine ditugu, eta gehiago, ondote idatorrena, edo, bueno, ja izen buruan aipatu dugu, borondate horiek kompromisoak bilakatu nahi. Eta pixkat, Igorrek aipatzen zuena egin beharrekoak aipatzen zituen azkeneko esposizioaren azkeneko unean, nik egituko nioke guztion konpromisoa. Eta konpromisoa ez hitzezkoa, baizik ekintzezkoa. Hori da pixka bat sustatzen ari garen. Hain zuzen ere zer bilatzen dugu, bai euskarari akordioarekin, ba,
kasu honetan. Herrietako gizarteragileak, herrietako erakundeak, herrietako enpresak, elkarte ezberdinak, eskolek, ez gara ari norbanakotaz kasu honetan. Konpromiso prozesu bat abiatzea. Konpromiso hartzea euskararekin, eta hori neurri ebalagarrietaraino eramaten. Azken finean, normalizazioa bakoitza bere erakunderaino eramatea eta eguneroko gauzetaraino. Esan nahi du, enpresa batek bere hizkuntza paisaia euskalduntzea, esan nahi du, hori da konpromiso bat hartzea, eta izango litzake enpresan daren kartel guztiak elebitan gutxienez jartzen. Zenba denbora behar du urterako. Aztertuko dugu hori. Baina hori da helburua. Eta hori bezala, barne mailako hizkuntza, kanpora begirako jarduera guztiak, kidean euskalduntzea, gauza guztietaz ari da. Gu planteatzen dugu herrietako gizarte eragileekin, hain zuzen ere, gure egitasmoa hau. Gure egitasmoan ari gara herrietako gizarte eragileekin. Zentratzen ari gara herrietan. Baina, badakizue, nazio mailan ere ari garela, gero ikusiko duzuen moduan. Kasu honetan, herrietako elkarte erakunde enpresak konbentzitu nahi ditugu. Erakarri, beraz, partaidetza zabala da, gure helburua da herriko eragile guztiak normalizazio prozesuan jartzea, baina noski ezin dugu ona ere da hasieratik guztiekin aritugu. Ez da operatiboa ere, gauzak egin behar dira bere martxan. Noski, gainean borondatez parte hartzekoa da, hemen ari gara lehen esan duan moduan, konbentzimendu lan bat abiatzen ari gara, erakartze lan bat, eta nolabait, beti egongo dira uzkurrenak, azkenak geratuko direnak, hasieran borondaterik eta azaldu ez dutelako, ezta? Baina hori nahi dugu, borondatek irabazi, adostasunez, erabaki guztiak edaz, adostasunez hartzea planteatzen dugu, bai, udal maila, udalarekin prozesu hau garatzean, zein plan estrategikoa diseinatuko balitz ere, neurriak erabakitzeko momentuan ere. Hori bai, guk behar duguna da, herrietako euskalgintzak, herrietako euskaltzaleek kontseiluari laguntzea egitasmoa sustatzen, hori gabe ezin dugu abiatu, ezin dugu etorri kontseiluak hau abiatzea, baina eraberean, hau nahitazkoa da. Eta hain zuzen ere hori da guk daukagun ikamikarik handiena instituzioekin. Euskara guretzat guztion balio bada, balio bada eta guztiona da. Eta beraz hemen ezin da Euskara utzi politikarien edo aldikako politikariaren iritziaren eskutan eta egin nahi duenaren eskutan. Hemen guztion parte hartzean nahitazkoa. Eta herriko euskalgintzak du zilegitasuna eta bete beharra, hau bultzatu beharra. Guk, hain zuzen ere, ez bada herrian euskaltzale talde bat euskalgintzako erakundek hau sustatu nahi ez badute, ez dugu egitasmo hau abiatzen. Eta gertatu zaigu, herri bertan bera beratu direla, abiatu gabe euskalgintzak ez duelako bere buruan nahikoa gai ikusi hau sustatzeko. Euskal Herri osoan ari gara, hobeto okerrago, Bizkaian esperientzia bakarra daukagu, eta nahiko nuke, gehiago izatea. Beraz, nik botatzen behizkizuet amugak eta agarra hartzen dezu ematen bat. Eta, bueno, hori bai, prozesua gainbegiratua da. Beti ere nahi dugu egiten den prozesua oso garrantzitsua da, ez da kanpaina bat ez gara ari gaurte biharreako gauza batekin. Hemen abiatzen gara, urte batzutarako lanean, gauzak ondo egin behar dira, eta parte hartzaile guztiek halako batzorde batean, jarraipen batzorde egiten diogu, esan daiteke euskara batzordea barnen funtzionatzen duen, udalekoak, partaide guztiek izan behar dute iritzi emateko tokia, eta bere iritzia kontuan izan behar, hartu izan behar. Bona, hau da pixka bat, prozesuaren eskema, bueno, ezaugarriak eta. Honek aurrekari batzu ditu, eta ezagutuko ditu, da, moski. Hain zuzen ere, lehenengoa da kontseiluaren sorrera, ez da. Laroita hamazazpian egin ziren Euskararen Unibertsoaren jardunaldietan ikusi zen euskalgintzak bazaukala batu beharra, indarrak batu beharra,
eta helburu komun guztientzako berdin bat jarri behar. Ze egoera bintzat gara jartan egiten zen diagnostikoa, zen bakoitza bat genbiltzara gure aldetikan eta euskara normalizazioa etzala aurrera egiten ari eta batu beharra zegoela, ez da? Gutxienez, helburu bateratu bat jarri eta denok batera horrekin, ez da? Hain zuzen ere, koegin da, bere helburuak hain zuzen ere izan zen euskalgintza batzea, indarrak nolabait bide berean jartzea, bakoitzak gero bere hildoak izan arren, eta indar batze hori hain zuzen ere euskarak bere garapen osoa eskuratzeko. Nola gizarte konpromisoa eskustatuz. Hori ari gara planteatzen. Gu ez gara ari usten euskara normalizazio politikarien, eh? Ez gara, ez, ari gara gizarteari exigitzen, proposatzen euskara normalizazioa bere gauza dela. Guk argi daukagu kontseiluan politikariek zer egin behar duten. Argi daukagu instituzioei dagokiela euskara normalizazioa, noski. Baina ezin dugu, nola esan, ezin dugu egon itxaroten, badioz Nafarroko Miholtxok ere iritziak aldatuko te ditu, ne? Ezin dugu, zain. Beraz, planteatu behar duguna da, orain arte euskara iritsi bada eta dagoen tokian, txarra bada ere, dagoen tokian badima dago, gizarteak alanga izan duelako. Beraz, hori da oinarria, gizartea aktibatu behar dugu, berriro ere, eta ez kanpainismoan, baizik, luzera begirako eta nolabait esan definitiboa izango den ekimen batek. Hortarako planteatzen da, kara hau dana esatea, bai, baina nola, ez da? Bueno, hortarako hemen dagoen eskema hau edo garatu zen, eta hemen planteatzen diren tresnak edo sortu ziren, ez da? Hain zuzen ere, honi guztiari ditu diogu, 21. mendeko akordioa. Ari garelako planteatzen, euskara normalizatu dela mende honetan, eta ez hurrengoan. Ze hurrengo gora, ez gara iritsiko. Eta ez da, ezkorraren nahi itarren, baina goza, simpleak dira, zenbat telebista ikusten dituzue, zuek, etxean, gazteleraz. Eta zenbatu, eta zenbat, euskaraz. Ze aukera, eh? Aukera ez ikusteko iturri, aukera ez. Beraz, eta gehiagora, dijo? Eta gehiagora dijo, eta euskarak ez du bide, ez du beste hizkuntzen erritmo berean progresatzen. Agian berak. Progresio agian bai, malda berak. Baina goraka ez. Ez daukago konpetitzerik, eta ez naiz, konpetizio ikuspegi txarraren aldetik, ezin dugu konpetitu ez frantzesakin, ez zer esanik ez, espainiola. Zin dugu. Behin esan zuen Martxolo tamendik, normalizazio lortuko zela, kioskora jun eta trenen maketari buruzko aldizkari bat euskaraz ere aurkituko genuen egunean. Ordurako egun dira, 50, bueno, ez garro egun badaude, jun kioskora eta topatzen dituzue maketa, gaina edo zer gauzena gaztelera. Euskaraz ez dago, hori da egoera ez da. Beraz, mende honetan lortu behar dugu, eta esaten dizuet, ez da ezkorkeria, baizik, errealitate. Eta gainera, bueno, soziolinguistikan aritzen dienek, esaten dute, ez da laberdin, hizkuntzek jasaten duten aldaketa, o jasan izan duten aldaketa, ba, 70 marka darte, edo 80 marka darte, eta gaur egun jasaten ari dien. Komunikazioaren aroan daude, batez ere 80-aren hamarkadatik aintzina, eta aldaketak ikaragarri abiara handian ari dira arte. Ez da parekatzeko. Gaur egun ja, bueno, esan dizuetan adibidea argia da, ezta? Bueno, ba, beraz, helburu horrekin planteatu genuen. Gure planteamentua, normalizazioa, gizartearen konpromisoa, gizartearen konpromisotik etorreko. Beraz, egin genuena izan zen, ez da oso ondik guztien, baina alako eskema hau osatu, ez da? Lehenik eta bine egin genuen girotze lan ikaragarri bat.
Girotze lan horretan gobratuko esan moduan, bai euskarari kampaina izan zen, bost estadiotan. Horrena helburua zen, gizarte eragileei, nien esan doan moduan, gure helburua baita gizarte eragileak normalizatzea, euskalduntzean sartzea. Gizarte eragilei adieraztea, elzue, hemen herri bat dago hori nahi duen. Eta hori gainean grafikoekin, irudikatu, eta hori egin zen, bost estadio betez. Gainera, bueno, 20 urte betetzen ziren, San Mames betezala bai euskarari kanpainan, eta noski ezin zen berriro San Mames, bet? Bost estadio betera ziren, edo zer bere jago behar. Horrekin batera, alderdi politikoi ere egin zitzaien galdera eta halako interpelazioa, ez da? Zintzen beren postura, euskara normalizazioarekiko. Esan behar da, 10 alderdi politikoek sinatu zutela, ia da, sinatu besterik ez zutela, hortan negatu zen. Oroar, zet esango guztien aldetik, baina. Eta gero baina egoaldeko alderdi Espainiar zaleek zuten sinatu, ez da? Ipar Euskal Herrian frantzez taldeek bai, baina ego Euskal Herrian. Bueno, hala ere oso garrantzitsua izan zen, sinaketa hori. Era berean, Jaurlaritzarekin halako elkarlan bat abiatu genuen. Eta era berean, lan ardora jo genuen eta sindikatoei eta enpresariei eskatu genion prozesu hau babestea. Eta langileoi eskatu zitzaigun diru aportazio bat egitea gogoratuko duzuen moduan. Hau oso garrantzitsua izan zen. Fasea guztia, halako girotzen lan bat egitea, ze ondotikan gizarte eragileen gana gindua zen, eta adierazi behar genien, beharra zutela, historiantan sartu beharra zutela. Bueno, bisitatu ziren 1200 bat gizarte eragile, 1500 zerren batetik abintu zen, eta 900 sinatu zuten, paper bat, non adierazten zuten halako aldekotasun bat, eta konpromisoak hartzeko prestutasun bat. Sinatu zutenekin plan estrategiko bat diseinatu genuen. Horren asmoa, plan estrategiko baten asmoa da, diagnostiko bat egitea, egoera aztertzea eta konponbideak planteatzea, ezta. Etzen egin beste konponbideak ateratzea, ez genekielako ze konponbide ziren. Nik uste nien gauden guztiok, hartu ordu bete eta aterako denitula, ez egitea diak, baina igual. Osa, guztiok dakigun nora iritsi behar dugun, nora euskararen normalizazioa nondik pasatzen den. Hori guztiok dakigu. Hor garrantzitsua zen, gizarte eragile beraiek, hau da, enpresa elkartetako lehendakariek, kirol talde garrantzitsuetako lehendakariek, elkarte handietako buruek, beraiek proposatzea, beraiek aztertzea zeintzen egoera, beraien sektorean, euskararen egoera. Radiografia hori beraiek egitea, eta beraieko hartzea, behaien proposatzeak konponbidea, ez da? Beraz, ja ez da Euskal Gintzatik esaten dizutena egiteko, eta Euskal Gintzak esaten dizut zein den egoera, zuk esan dezu, zuk proposatu dituzu bidea, ez da? Nola bait, implikaraziz motibatu, ez da? Pixka teoria zarro hori, eta oso efektiua dena, ez da? Hain zuzen ere horratera ziren neurriak, bihurtu zean konpromisoak, ez da? Eta gizarte eragilei proposatu zitzaien, bueno, zuek konponbideak planteatu dituzue, orain hartu konpromisoak, ez? Orain zuek esan dezuena egin, ez da? Bueno, gaur egun, hortan abiatu zirenek jarraitzen dute, 200 ziurtagiri banatu ziren hasiera hartan, gaur egun 600 dira, ziurtagiriak, eta, bueno, ez dakit zehatzen bat diren hasieratik jarraitzen dutenak, baina prozesu honek jarraitzen du. Tengabe ari gara eragile berriak bilatzen eta konpromisoak hartu zituzten haiekin ari gara berritzen haien konpromisoa, ez da? Beraz, leheno esan duan moduan, prozesu hau ez da eteten, ez da bukatzen, urte batzutarako da, ez da? Hau, esan bezala, hau izan zen nazio mailan egin genuena. Hain ondo, ateratzen ari zen, nolai katalau, eskatu zitzaiola kontseiluari hori herrietara eramatea, ezta? Eta hain zuzen ere,
Claro, hori herrietan abiatzea, ez da berdi, ez da nazio mailako prozeso bera. Eta esperientzia piloto batzu, jamezien abian, hor dituzue, daude hiru eskualde, Bizkaiko bat, Leharti bai. Hiru eskualde, hiriburu bateko auzo bat, Altza, eta bero gainako herriak dira. Herri txikia, herri handia. Prozesu hori martxan ari da, esperientzia pilotoek bere bidea egiten jarraitzen dute, eta abian zirela edatu egin zen, eta hor da euskazue, ba, gainerako herri horiek, guztira gaur egun 17 esperientzia ari dira, eta 83 herri dira, guztira, ze, eskualdeak tartean daude, eskualde oso horiek dira. Eta, bueno, maitzak gero amaieran jarriko izkizuet, ez da. Pixatau da, herrietako egitasmoa. Herrietan egiten ari garena, da, lehen jarri dizuetan eskema, eskemaren kalko bat. Guk bilatzen daguna, azken finean da, gizarte eragileek konpromisoak hartzea. Gure ustez, lehen esan duen bezala, euskaren etorkizuna norbanakoena ere baina. Guztion konpromisoaren baitan dago. Ze, demagun instituzioek ere oso aldeko jarrera hartuko balute jartzen dizuet Lituaniako kasua. Hizkuntza nahita eskoa da. Lituania da, la Letonia da, zuna onzio. Bietakoa da. Hizkuntza nahitaezkoa, baina, eta gainera nahitaezkoa herritartasuna izateko ere, naziotasuna izateko. Baina ez dute lortuan biziren errusiar asko konbentzitzen ez da. Beraz, legea badago, legeak berak agintzen du, hizkuntza ofiziala eta nahitaezkoa da, espainola bezala, gure kasuan, errusiarrek. Bizi diran errusiarrek ez dute horrekin bat egiten, eta bizi dira naziotasunik gabe. Eta, bueno, hain zuzen ere, orain Europan sartzekoak dira, eta hor dago, arazo handi bat dute gai horrekin, ezta? Esan nahi de, biak behar dira, eta biak batera behar dira. Baina instituzioek aurkako jarrera balute ere, ezin duten agalditu da, herriak nahi izatea. Hori ezin dute gelditu, ze gure buruetan eta gure dituletan sartu beharko luketea. Eta debekatu lehen egiten zuen moduan frankistaren garaian, edo lehenago eskoletan errepublikaren garaian eta gainerako denboretan. Debeku argiak eta represiboak jarri beharko lituzkete hemen ere. Beraz, oinarria da gizartearen konpromisoa sustatzea. Eta erabidean instituzioa. Beraz, prozesua eskema berdina da. Akordiaren fasea itzen dioguna da gizarte eragileak erakartzea. Erakartzen lan handia egiten dago herrietan. Gonbidatu nahi ditugunak erakartzeko moduak ere asko zaintzen ditugu. Eta funtzioa alik eta jende gehien erakartzea implikazio historiotan. Esan duan moduan, ez zara iristen guztien gana. Eta gainera ez da dana bapatean egitekoa. Hasi behar da, eragile traktoreekin, gainerakoak erakarriko dituztenekin, eta urtetan hori berritzen joan. Bueno, eskema hau bada ere, gure esperientzia pilotoek erakutsi digute eskema potoloa dela, komplexua, garestia, luzea, soilik hasierako fasean bertan. Fasentan, ze hau hasiera da, berez, gero dator, normalizazioaren benetazko lana ondotikan dator, esan ezagun benetazkoa. Konpromisoak bete eta konpromisoak berritzen diren momentutik, hasten gara normalizazioan urratxek ematen. Hau dana, egin beharrekoa den arren, hau dana hasierako puntu gara. Horren hau ikusirik arestia zala eta, bueno, kontseiluak erabaki zuen beste eskema batzuk planteatzea, ez da? Proposatzea, hau egiterik badago, oraindik ere ikusten ez zen badira herri berri batzuk, Agurain,
Baztan, Barainain, horiek hala ere eredu honi heldu indiote. Baina ikusi genuen, ba, aukerak zabalden behar genitula, beste aukera sinpleagoak, laburragoak eta bultzatu behar genitula, eta kasu batean ere, dirurik eukigabe ere egiteko modukoak. Eredu hau ere, dirurik gabe ere egitekoa da, egin daiteke, baina, bueno, lan hau, azken finean, prozesu garrantzitsua da, komplejoa da, eta baliabide batzuk behar dira, eredu hau aurrera emateko, ezta? Ba, sortu genuen beste modelo bat non plan estrategikoak egin genion. Eta batek esango du, joder, hainbeste hitz egin ba, planaren balioez, ez? Hausnarketa eta motivazio horrek dakarren implikazioaz. Eta gore kendu. Bueno, hain justu bera da parterik luzeena, bueno, luzeena ez, baina bai garestiena eta zaiena ulertzen eta konplexena. Ezin dagoenak hendu inolaz ere da azkenekoa, kompromisoena. Eta horrenekoa, iruditzen zaigu minimo batzuekin egin daitekela halako erakartze lan bat, ezta? Orduan, hala ere, eredu honetan, zestoan eta amurrion egiten ari direna, o egin dutena, esan genuen, bueno, osnarketa ez dugu guztiz kenduko, eta osnarketa bilera bat egiten da akordioaren fasean, eta girotze lan horretan ba oso emaitza honak eman ditu. Amurrion adibidez, ba, oso garrantzitsua izan zen, hausnarketa bilera hori egitea, ze hausnartu zuten gizarte eragileen 1975ak konpromisoak hartu ditu, eta hausnartu ez zuten eragileen, osea, eta bisitatu ziren, hala ere, bilera horta etorri ez, baina bisitatu eta proposatu genien, genienen 1945ak hartu zuen konpromisoak. Aldean nabarmena da. Bueno, hausnartzeak ekartzen du halako jarrera bat implikazio handiago bat, ezta? Baina, bueno, hala ere, iruditu zitzaigun, hau, igual, luzeegia zala ere, eta sortu genuen eredu zuzenago. Hale zuzenago, aia zuzenean, un, eragilez eragile eta ja konpromisoak hartzeko proposamena egitea, ezta? Ba, honek, egia esan, eskatzen da aurretik zerbait, ezta? Eta ikusten dituzuen kasuak Azpeitia Tolosaldea eta Irun dira, ezta? Esan behar da, Irunen kasua ez behar inala, ze Irunen egin duguna izan da bai Euskara Bizitzabidea integratu herrian Euskara Elkarteak mikroplangintzetan edo bere mikroplangintzetan integratu dugu orduan. Bueno, hemen sartzen dugu, baina da, ez dakik gurako ere nun kokatu zehatzmean, ez? Esan guratxoa dira Azpeitia eta Tolosaldea. Azpeitian utxetik abiatu ziren honekin, eredu honekin, behar noski Azpeitian ezagutza euskaren aldeko jarrera, eta oso altuak dira, ez da. Berez ez zegoen hausnarketa haundiegirik egin beharrik. Gainera esan behar da Azpeitiako euskal gintzak ikaragarrizko lana duela aurretik egina. Eta badagoela, horre kontzientzia bat, ba, euskararen alde egin beharra dagoela. Beraz, erraxa marra izan da, atez ate joatea eta konpromisoa proposatzea, ez da? Hala ere, bueno, zerrenda abiatzen da, 150 gizarte eragile, 50 abertzen dira, lehenengo bilerara, gobiatzen ditugun lehenengo bilerara, eta 25 hartu dituzte konpromisoa. Hala ere, gure aurreikuspenak ziren horiek, baina hori hala da. Esan nahi dizuet, zuek egin dezakezuen milako zerrenda bat, mila horietatik, kompromisoak, lehenengo bilerara bertuko dira, ekiz. Baina, urrengo kompromisoetara bertuko dira, ekizen erdiak, edo erena. Hori prozesu nagusian ere ala izan zen, gero ikusiko zen maitzetan, zer oso esan guratxo. Bueno, beraz, ereduak horiek dira, ditugun ereduak, eta guztietan berdina da konpromisoen fasea. Guk konpromisoak hartzea gonbidatzen ditugu, gizarte eragileak. Ezarpen hori planifikatu arazten diogu. Ze oso erresa konpromisoak hartu eta, bueno, da, bai, hartuko ikus. Eta pelma hau gainetik edo. Hori askotan pasatzen da.
baina guk nahi duguna da bera kontziente izatea, konpromisoak hartze horrek dakarrela bere, osea, bere hitza ematea, bere hitza ematea, beteko ditula esaten ari da, eta hori guk kontziente nahi dugu horrek suposatzen duena. Zena edo, baliabide batzuk agian jarri beharko ditula, ardura batzuk, epe batzuk beharko ditula, zera agian lehen jarri duen adibidea, enpresa batek bere karteleria euskalduntzea, izan nahi du, urte batzutako lana, eh? Enpresa bat entzat diru asko izan daiteke, milioiak izan daiteke. Eta gu ari gara, arlo horretan sartzen garenean baita kontrol numerikoaren hizkuntza aldatzera ere, ari gara sartzen. Ez gara, ari, ba, kanpora behirako gauzak eta ez, gure, gu nahi dugu sartu tripetan. Eta esaten dizuen adibidea oso argi da. Torno baten kontrol numerikoak ere hizkuntza alda daiteke. Adibideak daude, elai enpresak bergaran ontzulan egin du, eta inork ezin dezake esan hori ezin da egin. Eta hori da nahi dugu. Bai? Beraz, kontziente izan behar dute honek, eta guk ere kontziente izan behar dugu alegin bat eskatzen ari garela. Beretzat alegin bat izango da, erraztu inbertsaizkio gozak alik eta gehien, planifikatzen lagundu, eta epeak, bueno, hor, izan gaitezke esku zabalak, baina gainean egon behar dugu, ezta? Gainean egon behar dugu eta hortan sartzen da bai euskarari ziurtagiria. Bai euskarari ziurtagiria sortu zen alako aitortza gisa, ezta? Esan duan moduan, alegin ikaragarri bat da, gizarte eragilek egin dutena. Batzuen zatez, oso gertu hon badirelako. Baina, ez pentsa euskaldunak ere oso erraxe egite ditugula alako gozen. Guk erakunde bat, ez genion ziurtagiria eman, eta jakingo bat zen dute zein. Egan, txundituko zein jatekete. Ez zuelako nahi izan, bere langileen nominak, elebitan jarra. Eta esan gero, bueno, pues, geratzen zera, ziurta irik, ja. Eta kitxo, eta euskaraz funtzionatzen du. Esa, nolait, berak esatez, jara, ni, ba, nabil, ari naiz. Bueno, zuri dago kizu, hau, ez da zo egin nahi? Ba, txato, urrengo urtean, nik urrekarri ikusiko dugu, nahi bat ez du, eta horrein bezaukazko ziurta egin niri. Eta gauzak, hain gogorre, hain gogorrak ere badira, eh? Eta euskaldunok daukago ere askok uste dugu da, gut dana egina daukaguna, ez da? Eraz, bueno, bai euskadi ziurtagiria aitortza bat da, baina aleginaren aitortza. Alegin egin nahi ez du nahi, ez ari aitortza. Era berian, eta esan egin guztiok ere konsienti izan behar dagoela alegin bat da. Eh? Bestetik esan behar da, aitortza den neurian ere badela kontrolerako tresna bat. Esan nahi da, ziurtagiria eskuratzen duenak galdu dezake. Lortu, gaur ez daite entzun ditu zuen alzak eta hauei hitz egiten eman diete hainbat izar eta eta, bueno, azte guran justo Televista Espainolean ikusi nuen el Bulli jatetxeko zen hori izena tipo hau en sukaldari ospetxo ez, katalana. Eta esatez hon, bai, bueno, guri eman dizkigute hiru izar, emango dizkigute. Baina eske, kendu ere egin dizera gukete, kendu. Bai? Eta hor sortzen da, ja, kezka, ez? Eh? Ostia, lortu dut, arrakasta, bai, hori mantendu egin bat dut. Hori da ere, ziurtagiri honen asmoa, ez da? Zer hartatzen da, bai, ez, ezin ditugula parekatu Michelinen izarrak eta euskarari ziurtagiria ezagutzaren aldetik, ez da? Hau galtzea, bat entzat gaur egun, ez da ezer. Beraz, guk nahiko genukena da, bai euskari ziurtagiriak zuen artean, euskaldun guztion artean, ezagutza ikaragarri hartzea, apreziatzea, ikustea tresna baliogarria dela, eta eragileek eskuratu nahi izatea, hori da hirugarren helburua, ez da. Behin ezaguna oso ezaguna izatean, eragileek esatea, nik hori nahi dut. Claro, hori nahi izatea esan nahi dut, normalizazioan sartzen. Bai? Hoi dira pixkat, hiru helburuak, ezta? Bat da saritzea, aitortza bat ematea. Bestea da kontrol bat egin alizatea. Baro, bere hitza betetzen ez duena galtzea, ziurta iria. Zer, ezin dugu epaite egiten ama, ez du lako bere normalizazioa bete. Horunkentzen diogu emandako saria.
Eta bestetik da, nahikari bat bihurtzea, eta beste batzuk prozesu honetara erakarri ahal izatea, ezta? Zeharro lotuta dago, hain zuzen ere, prozesu honen jarraipenakin. Ze prozesu hau, normalizazio prozesuak nahitezkoa du geroz eta gehiagora jutea. Eta guri orain sortzen ari zaigun erronka da, ez? Gure proiektuan, da, herrietan baritu hainbat ziurtagiri, hainbat konpromiso hartzaile, ostras, zentaren moltean gehi izan behar dute. Bestela, konpromisoak hartu ditu naiz, esan dutan, ni? Ni hemen sartu naute, eta horrein zer, geroz eta gutxiago geha, hemen ez egin gehiagoa abiatzen, ni zertan egin naiz, ez da? Prozesune behar du, soka onditze, soka luzea behar du, eta gainera, aldapan gora. Aldapan gora, esan ere, gehiago, geroz eta gehiago izan behar dut, ez da? Hain zuzen ere, jarraipenarekin lotuta, ba hori, esaten dizuena, garrantzitsua da, bai euskarari ziurtagiria eskuratzea, ze, esan behar da ez dutela guztiek eskuratzen. Gero ikusiko dut zen, bau, bau. Eskuratzen duten, bueno, egingo zaie, urtero, ebalazio bat egingo zaie, ez da. Bai euskarari ziurtagiria urtero berrituko da. Urtero berrituko da. Garrantzitsua izango da urte horretan zehar, urteroko prozesu horretan laguntza izatea. Laguntzea gauza konkretuetan, aipatzen da, bueno, hor egon daitezke herrietan lanean hariko den jendea, edo herriko udal euskara teknikaria, edo UEMA, edo udala kontratatutako aholkularitza tekniko bat, berdin. Baina batez ere, beraiek ez igual itzulpen konkretuak eta diru laguntzak, horiek ere behar dira, noski? Baina gehiagoan bat behar dute bideratzea esatea, joan, nun egin ditzaket itzulpenak, nora jo dezaket honetarako besterako. Xatez bakarrik uztea, ba hori ez, arriskoaren aurrean, ez da? Baina baita ere segimendu bat egitea. Osea, lagundu, baina eraberian esatea, txo, hemen gaude, jarraitu zurean. Zer, askorena izaten da bidean desanimatu eta ustea. Orduan, ikusten badute prozesua badarraien da. Atzean da hola jendien. Urtean behin elkartzen direla berri ere konpromiso hartzaio guztien. Horrek ekar dezake, ba, eragilea sentitzen. Bueno, pues jarraituko dut. Danak ari dira, nik ere, ez? Hori garrantzitsua da, eta noski urtean behingo ebaluazio hori, ba, jakiteko zenbatean jo bete duen esan dako, ez da? Eta behin, hori egin da, venga, zer gehiago egin goduzu da, torren urtean. Hori, prozesu soka gara eta hori segida mataz. Guretzat ziurtagiria garrantzitsua da, eta gena okazue pixkat ziurtagiriak iru mota dira, iru maila ditu. Eta hori dira, Euskadi ziurtagiria bidean, deitzen duguna, eta hori izango ditzake emate zaiena. Kompromiso minimoak hartzen dituzten erabiliei. Eta minimoak digu, ze edo zer gauzatxo egiteatik ez da, eragile bakoitzak bere ahalegina egin behar du, eta gutxieneko izan behar du. Nork erabakiko du hori? Baina tokiko euskalgintzak, ezagutzen du lako. Badakilako egin dezakeen edo ez. Baina bon, badaude minimoa zu. Gutxi gora bera dienak, kanpora begirako gauzak, gauzetan, konpromisoak hartzea. Hemen ari gara konpromisoak hartzea. Ziurtagiria hori ematen da konpromisoak hartzea batik, ezta? Beraz, hemen egon daitezke oso hasieran daudenak, edo iaia, edo dagoeneko zerbitzu euskaraz ematen dutena. Zurreko kategoria da, hain zuzen ere, zerbitzu euskaraz ematen duela kreditatzen duen kategoria, ez? Maia. Eta egin zuzen ere, hau lortzeko demostratu inbara. Dagoeneko hori egiten dut. Beraz, hau ez da, ja, ba, prituz kompromiso batzuk eta ziurtagiri eskuratuko bat. Ez, hau da, hizkuntzaren egoera zure erakundea iristen alda maila honetara. Zerbitzu euskaraz emateko gai da? Goa, irizpide batzu daude, ba, euneko langileen euneko laro gehi euskalduna izatea, euskaraz atenditu aldi izatea, eta horretan, kanpora behirako gauza guztietan euskara txertatu egotia, bueno, irizpideak baditu.
Baina, claro, hau arriskutsua da. Hontan geratuko baina sor genezake alako geto bat. Bueno, erakunde batzuk, kanpora behira egingo dutenak, euskaraz, baina barrura behira ez dutenak urratxik emango, ezta? Eta normalizazio horretengo litzake. Zer normalizazioaren minimoa hau da. Nik, euskaraz, bizi nahi badut, bizi alizatea. Beraz, juten ezen tokira, euskaraz atenditua izan ahalizatea. Kau, gero berak barrura, gazteleraz egiten badut, itzuli eta ondokoekin jarraitu gazteleraz, eta ordena horrean orde gazteleraz, eta dana gazteleraz bali badut, ez berari helburua lortzen. Hau guztia esaten dut, ziurtagiri honek baditurako barne mailako eskakizun bat. Eta hori dain zuzen ere, erakunde horri gertatu zitzaia jona, jarri izan adibide hori. Euskaraz argitaratzen den aldizkari bada. Eta etzuen lortu nominak, hau da, etzuen lortu maila hau, etzuen lortu guk zerbitzu eta lan euskaraz, nominak, bueno, besteen artean, ba, nominak zituelako gazteleraz, eta maila hau gorenena da, dan euskaraz egitea. Baina ezker etzuen lortu ere bestea, bigarren eskakizuna, o bigarren maila, nominak gazteleraz zituelako. Eta esan da zer, joder, baina hori ez da kanpora behirako gauza bat, ado. Hori da langileari behirako gauza bat. Baina daude alako eskakizun batzuk, dianak, hirugarren mailakoak, baina bigarren maila hortan sartuta duena. Urratxa ematen hasi behar da lako. Ezin daitekelako utzi enpresa bat, erakunde bat, hor geto hortan, geto berri hortan geratzen. Urratxa eman behar du honetara. Gainera, bide horren bidez, ari gara, hirugarren batzuk ere normalizazioaren bidean sartzen. Sarritan enpresek ez dute beraiek nominak, bueno, erneko berroi hartxe kompromisoak hartu ditu. Eta, bueno, kompromisoak hartu dituztenean erneko iruro gehiak zirutagiri askura. Usten ez dugu txuneak esan edo guztiak ez direla iritsi, bueno, bakoitza bere herrimoan dijo, herri bakoitza, eta oso kopuru ezberdina daude batetik beste. Eskualdeak dira kopururik handienak, eta daude kopuru txikitxoak eta hortean ari gara. Ni bukatzeko, ez dago galdekirik hau esplikatzeko, esan, bueno, kontseiluan datorren urterako, esan dizuen moduan, klabea da, normalizazioa beti geroz eta gehiagora jute. Ordan, datorren urteari begira, kontseiluak nahi du alako, bueno, ba, puntxu bat, alako zerba indarra hartze handi bat egin, zer guri gu eta plan gizarte eragile nagusiekin, bai euskadi zirupairiakin ari diren lankideak, ari gara somatzen gauza bat. Arazoak ditugu, adibidez, aurten ez da hasi herri berririk esperientzia honetan. Egon gara, bisitak inditu, herri desberdinetan, bat, etorriko dira herri berriak, baditu goia batzuk lotuta, baina asko kostatzen ari. Gizarte eragileak ere, prozesu nagusian, ez dira sartu ziurtagirira espero genituenak. Badago alako oste nabarmen bat, giro soziopolitikoak, eta sozialak eragin duena. Eta gainera bada bi urte, urte terdi, adibidez gure herrietan eskatzen ari dana, hemen zer berriro behar da, behar dugu giro indartxu bat berriro ere, prozesu hau, normalizazio prozesuak hartu behar du berriro ere garrantzia, ezta? Eta karo, herri bakoitzean, gu herri zerri ari gara, herri bakoitzean aldana egiten ari da, hobeto dokerrago, asko ikasten ari da, baina, bueno, estoy, esan dezakegu, hobeto egin dezakela, zion, dudare gara gainera. Baina, bai behar dugu lazer baita, ez? Orduan datorren urteari begira, kontseiluak eta gaur Iñaki Lasa hemen egotekotan zan, batez ere hori orkesteko, hildo bat abiatu nahi du. Nik esplikatu dizu dana, herrietako prozesua. Zein bai euskarai ziurtagiria nazio mailakoa. Zein hizkuntza eskubideen alorra gure kasuan behatokia dena.
soy diratokia. Hore dana englobatu inbar dugu, gure lana batu inbar dugu, eta indar handiz agertu gizartearen aurrean, ezta? Beraz, bagoaz planteatzera datorren urterako alako indo indartxu bat, ekintza planaren ariti datorrenak, eta kokatzen dana ere euskararen aurkako erasoaldi honen baitan, ezta? Urteetako gauza da, baina nabarmen indartu dute, eta indartu dute helburu batekin. Ez egunkari itxi, ez aeka itxi, ez da, hori ere bada, baina nagusikin nahi dutena erasotu da euskararen normalizak. Kalte egiten diena, mine egiten diena, da euskarak bere tokia hartzea. Gure eskubideak, gure eskubideen jabe egitea eta bizi alizatea euskara. Horrek egiten dien min, eta horren kontra da dira. Beraz, planteatzen duguna da, ekintza puntualez aratago, indartze bat, gure horregatik gure proiektu guztiak batu, alako lan, elkarrekin egingo lan batien, urte berriro ere hau ez da kanpaina bat, bagoaz, indartzera egiten ari garena, baina bai eukiko ditula alako hito, alako momentu mediatiko, garrantzitsu batzuk, ezta? Beraz, haien batzu jakingo duzue, aekaren bidez, Euskal Herrian euskaraz bidez, herrietan antolatzera goaz, herrietan alako dinamizatzaile batzuk eskatu dira, eta bi erakunde hauek jarri dituzte alizan dutenak, baina, hau, zabaltzea goaz, herri guztietara, jendea presentago, jendeari etzari aterik esiko, inola zer. Zer egitera guaz, kompromisoa izkuntza eskubideen lotzea. Izkuntza eskubideak, lehenago, iskatu nahi guztiari lotuna bateko, izkuntza eskubideak baditugu, ez dizki, ez digute duzten, egin garatzen, gure eskubidea da, eta hori garatu alizateko, gure kompromisoa nahitezko. Guk, lehen osan dudan guztia laburtuz, guk egin behar ditugu gauzak, zindagoen itxarra. Beraz, indartu nahi dugu prozesu hau, gizarte eraginena, egiten ari ez den herrietan egin nahi dugu, bai euskara ziurtagiria ezagutarazi nahi dugu adek eta gehien, ez daukagu libre, hori da gure arazoa, beraz, hau zago, erabiliz, exigituz, herri komunikabideetan ezagutaraziz, dauzkagun medio txikiekin zabalen behar dugu. Eta kompromiso, normalakoen kompromisoetara iritsi behar dugu. Eta hori da ere, gauza berri bat aurten abiatuko duguna, honen guztiaren barruan. Norbanakoak ere zer ikusi handia daukagu historiantan, eta norbanakoei ere egingo zaigu konpromisoak hartzeko proposamena. Alderdi politikoekin ere, baina gaur egun ez da izango paperoa sinatzea, baizik gauza praktikoak egin araztea, hori egin eskatzia, adibideak daude, zerrenda bat osatu da, eta ja dagoeneko entzungo zen duten, bileretan eta zidora. Eta bago egingo dugu alako ekitaldia honi bat, ekainean, honi guztiari ere alako gune importante bat jarratzeko. Eko nuke izatea horreko bai euskarari den indar berekoa, ez dakit almena izango dugun berdin egiteko. Baina ilusio handiz goaz eta behar dugu aurten, aldaba jotzea eta berri bindartzea, animatzea guztiok ere, eta prozesu honi berri ere gaurakada eman eta segi alizateko aukera. Bukatzeko, gehiago jakin nire bat zue, azara, abenduaren amabian, nintegia andoanean. Idutan, marrako da. Kartela zuen, horrein baina, hori, aukera emanei dute, baika bide edo gorri edo zi gorri, baina aldera dit, edo zen antzen planteatzen da izan ezero, baina, zuela horrein. Ni badauka galdera bat irunetakoa, erantzun bezala lagoitza, ikuspuntua.
beharrezko alda Euskal Herriaren buru jabetza Euskararen normalkuntzaren da. Juan Mari, egunkariaren aldeko manifestazioan, egin zara otxailaren, nola izan zen, lehenengo manifestazioan, Donostiako hartan, gure esi esan zen. Bueno, guk kontseilloak ez dago inoiz planteatu, ez dago inoiz esaten, baina nik uste argia dela gure buruaren jabe izateak soluzioetako bat dela, ez da. Ezken finean, buru jabetasunak esan nahi duelako erabakitzea, ez? Zer egin ezun, eta gaur egun ez digute guztien. Hizkuntzari dagokionez, ez? Gure, iritziak, gure gauzak egin ahal izaten, ez? Beraz, bai izan dira, bai. Ez nire iritzi pertsona da, eh? Baina askotan niri egiten dit grazia entzun izan ditut, ba, Euskal Tzale mundutik, bueno, entzuten dira askotan, ez? Ez egiten dutena, bueno, buru jabetza ez dela nahita ezkoa, areago. Badaudela adibideak zeinetan herri batek estatu bat lortu du eta ordea bere hizkuntza gainbera jarraitu duen eta ordea bat duen lortu mugakuntza eta bat, hori ez ezin den, ez? Hamaika aldiz zaten da Irlandakoa, ez? Irlandan lortu zuten estatu bat, eta behitu nola dagoen, zean bueno, gainbera eta era bat, eta horrek ez du bermatzen. Adibide bat. Eman genitzake 200, bai, estatu, osea, munduan dauden estatu bakoitzeko 200, perdon, baino gehiago, kontrakoa diotenak. Hau da, estatu bat egon denean, botere politiko bat autozentratuta egon denean, zen horako prozesu, hizkuntz prozesuak eman diren, zen horako aldaketak eman diren zentzu horretan, eta nik uste dut dibideak denetari egon daitezke, baina vamos, ez bai digabe buru jabetzarena ba, bueno, izan daite izan burura ino eraman nahi bada prozesua nire ustez eta da uste pertsonala ezinbesteko aditza da. Hor dut izaten dugu Euskararen normalkuntza prozesua duen oztopo handienetako bat gala Konstituzio Espainioa eta Konstituzio Frantzesa, ez? Frantzesa derrigorra eta bakarra frantzesa guztientzako eta Espainioa derrigorrezkoa da eta Euskara hautazkoa da, ez? Estatutuan, beraz erabakitzea ze Konstituzioa nahi dugun nahi dugunok hori atarako balitz, nahi atarako, baina atarako balitz hori dago hor hizkuntzaren autaketa ere egin alba da, eta hori guztiz hori gara garra izan gozat da, ez? Gainera badago datu bat oso nire beti oso interesgarri dutzen zen, eta da, ez Sanzek, ez Frantziako agintariek, ez Aznarrek, ez inok, ez Ibarretzek ere, inok ez dozaten Euskararen kontra dagoenik, edo Euskararen kalte egin da izanik. Politika egiten dira oso gortitzak edo bestelakoak. Inok ez du esaten inoiz Euskararen kontra areago, ba, Nafarroan entzuten ari gara, ezin Miguelito, Kilean zuen esan dut bezala. Ba, jo, esaten du, ez Euskararen alde egin da dago. Atxilotu egiten dute jentia torturatzen dute, kartzera eramaten dute, proiektu periodistiko bat horrean ematea gaitik euskeraz, eta hori ere egiten da Euskararen alde, ez? Eta zergaitik hori, oso harri dago, egiten diren inkestak, ematen dutelago, gehiengo batek normalizazioan aldeko prozesua nahi duela, ez? Eta ez bakarrik Bizkaia Gipuzkoa da, hori adibidez, duela urte pare bat egin zen hor Baiona inguruko eskualde horretan inkesta bat, gainera bideratu da zena, ez? Galdetzen zitzaien oso gauza, arraroa hango, han ez dalako lako gozari galdetzen eta zaten zitzaien ia ikusten zuten beharrezko Euskara ematea eskola publikoan aurte proiektu egin dute oza, base bilen proiektu bat eta proiektu eta bat, bueno duela urte bi, eta horre inuneko irurogeita gozak esaten zuen baietz. Horra, bueno, horra eztean dagoen sentimentua da, gero beste gauza bat hori gauzatzen den benetan ez den gauzatzen baina. Sentimentua jendeari galdetuta, bai eskoa da. Libre galdetuko balitz, eta libre erabakiko balendu, segura asko, horrek asko lagundu goluk. Mori, buru jabetza kokatzen duen bizela desparru global batean, ez herri baten buru jabetza bere aspektu eta sektore sozial guztiei da bat joan. Hori beharrezkotza jotzen balin bada Euskararen normal guntzaren dako,
beharrezkoa litzateke azken finean ere burujabetza horren inguruan lotu beharreko proiektu orokor bat eta prozesu orokor bat. Esan nahi dut, sektore guztiak guztita egongo liratekeela. Zabara magu bos urte, lau urte, hor eztabaida bat, batera egiten ari garen. Zabonek espiratu duen luze, espiratu duen proiektu guzti, hori, eta beste bat, hasi lan eta mostu duen, eta duen garrizku, eta no, badira gauz hartzu, gara erabaki izan ditugunak, eta batera erabaki ditugu. Eta batera ikastolak, batera guraso, eskoletan gurasoak, bat, bueno, batera egin dugu, ez? Hori bat, eta guk ari ez, Euskal Herren Euskarazetik oso garrantzitzu ikusi dugu, udalbiltzaren prozesua. Udalbiltzaren prozesuak hizkuntza eskubideen karta euskararen hizkuntza euskaldunon hizkuntza eskubideen plasmazio konkretuak izan zen. Gero, bueno, moztu egin da, ez? Baina guretzako adibidez, dauden mugak, ez? Ba, Nafarroaldetik, mugaz bestaldeko hiru herrialdeak bestaldetik, euskalgintza gola oso zatikatuta, eta egoera diferenteak erantzun behar izan dira, ez? Eta jo, batera egin ari izatea, muga barik, batera pentsatzen hasi, eta gol, zatea, gona nola eramaten dugun aurrera, pues, bi prozesu horiek ari guretzako oso garrantzitsuak izan dira, eta horiek izan dira bideak. Beraz, bueno, ba, momentuetan ari bidez, pues, eztabaida gunearenak, euskuntza aldetik, emon ditzaken eztabaidak oso garrantzitsuak dira, erabaki ari izateko, ez? Zer, bueno, zer goera daukagun. Eta hor, hizkuntzaren inguruan eragile ezberdinak. Guk uste dugu, pentsatzen dugu, horrek eramango gaitu ez eta, bueno, gauza bat nahi dugu, ezin dugu, beraz zerbait planteatu beharko dugu. Bai sektore modura, baina baita ere erreko beste sektore bat zuekin. Ez nik dut, horren erantzunare, nahi batean, eta herriro beditzi pertsona, horrekatean ez dut horrako horrak hitz egiten, baina bai Guardia Zibilak, bai epaileek, bai estatu aparatuek ematen dutela, esan dut. Han egon da Euskal Herrintzan beti da nik nolaiteko bueno, sektore batzuk eta badaude planteamendu batzuk esan dutenak bueno, guztiz ezberdin du behar dela hizkuntza dena hizkuntza nolabait bere hitzekin, bere gramatikarekin, bere sintaxiarekin hizkuntza eta nolabait kakotxen artean politika, bai, nortasuna, identitatea, burujabetza eta bar eta bar. Hori hainbatek eta hainbatek defendatu dute eta defendatzen dute. Nolabait euskararen despolitizazio bat. Despolitizazio ez despolitizazio nolabait alderdikerietatik ateratzea, zein positiboa izan daitekeela, baizik eta nolabait despolitizazio, osatzen dago nolabait hizkuntza bat besterik gabe ez dauka beste ezer horren atzetik eta berdin berdin egon daiteke, egon, ez? Hori kendu behar zaio karga politikorik, karga simbolikorik, kendu behar zaio hori, ez? Orduan, nik uste dut azkeneko urteetan, esan dudana, osea, izan da, Guardia Zibilaren operazioen bidez, horiek izan duten beste eraginetako bat izan da, bueno, gaur egun, ez dakit, politika izango den, edo ez den, izango den karga simbolikorik, edo ez, izango den politika, osea, maia teorikoa, maia praktikan ikusten duguna da, estatu bat, bere estrategia garatzen nahi denean, ba, herri, bueno, Euskal Herrian, bere estrategia politikoa garatzen duenean, bueno, euskera nolabait kaltetzea, normalizazio prozesu hori oztopatzea, mugatzea eta bareta bat, dela, euren ikuetako bat. Ezagit, nik uste dut handik, ondorioak nik uste dut ateratzen ari dira, ere egiten ari diren deklarazioak Euskal Gintzatik, azkeneko bizkaino urteetan, inoiz baino politikoa bat dira, nire ustez. Eta, bueno, eta nire uste dut ez dela kasualidadea, edo ez dela besterik gabe dago, ez? Gora inagatu direla iritzi bat, ba, mea teorikoan edo debate bat, edo saitzea, ez eta praktikan, egoera, pues horra, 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 horra. Nik daki dela, ez egin azterketa bat, ez da planteamento bat egin inoiz, horren inguruan, ez nire, euskarak herri izaeraren aspektuekin eta benetan ba, bueno, ezakit, kulturaren ikuspegi horiekin lotuta joan behar duenik eta gure neurrien artean, eragilei proposatzen zaio neurrien artean egiz hezkuntzan, bai proposatzen dara euskal kurrikulua egitea, eta baina beste sektoretan ez batuko da.
Alde horretatik bai izan daitekela aseptikoa, ba, gure plantearen ba, euskara, bai, ez dakit, berdin dut, zure ikuspegia euskararekiko, euskal herriarekiko zinen hartuta, ez? Euskara. Erabili hizkuntza, batek ardezak bere bizi, bizitzaren oinarri bezala, eta bestea, bai, komunikatzeko hizkuntza baten gisa, besterik gabe. Gu agian gehiago abiatzen gara hortik. Ez dut, esan nahi, gero, guk, plantearen du, beste bat egingo zen uken. Baina horren artean igual bai egia da euskara hartu dugula modu aseptikoa, komunikatzeko tresna baten moduan zaun uke inglesa edo horretu esaten hona ziren espainola, frantzesa, bezain normal. Alde horretatik bai uke ezagula, ez digula globaltasun handiago bat eman. Ez baina uke. Zan nerea zeparatzen naiz eta igual esango liake beste norbaitek ba bai ez. Baina nik uste ez diogula eman beste izara, ba ez egin talekak eman diesa joken, eman diesa joken, ez ala euskalaren euskarazek edo gure kideren beste edo zein erakundu ez. Gure igual aseptiko. Eta nahen, pisoa, joazkeneko nik uste nuena, dutu izan akantotik. Azkeneko manifestaldiko lelo hori, gara Euskal Herria Euskalduna, nire zitzen da bat ere asetiko da. Ditu zen iban da, egual ez maia teorikoan ez da bera maia, da ditu. Azkenean egoera horren gogor baten aurrean, ez? Osa, eta ikusita, ostia, eskera hori, ja zer izan bat horren, bera daude, osa, ez, azkenean ikusten dut atera zela, edo ateratzen dela, gure lan, bai, euskera beren, eski joder, osa, zain dut esan, eh? Bai, eta eskotu zitu norrak ez da berak, lehendo famosoak. Igual izan da inoiz eduki dugun posturarik argiena, horretik, nik orain arte bintzat, hori besterik ezin dugu aipatu. Ba, nik ez dut ezagutzen nazio mailan badagoen egoera orokorra eta bueno, zuke ikusi dituzuen herri eta leku guzti horietan daude iritziak eta jarrera, nire ezagutzen dut apur bat gehiago Barakaldoko egoera eta ikusten dut batetik no, esan kontra esana iruditzen zaidana, ezta? Batetik jendea zerre dago, asaldatuta dago, zerbait egin behar dela pentsatzen du, euskararen alde eta euskara euskaldunen hizkuntza eskubideak bermatzeko, baina gero beste aldetik hitz egiten duzu jende berberarekin eta beste une batean gauza Barakaldoko datuei buruz hitz egiteko edo Barakaldoko egoerari buruz hitz egiteko eta bueno, apurka-apurka goaz, ez gauden txarto, eta naiz eta datu praktikoak, datu errealak kontrakoa esan, ba, jendea nik ikusten dut nahiko jarrera ez dakit positibistegi edo, laurogeita hamaseian egin zen aurreko zensoa, aurreko erroldan, 2001 egin da, eta ezagupena Barakaldon pasatu da 9tik, 9tik, 9.6 edo, geratu da, ez da, erdi estankatu, eta erabiera dago 1tik behera, oza, 9, erdak izen bat, eta da, markatu, 0.9 erabiera Barakaldon, eta gero irakaskuntzan, D ereduan Barakaldoko irakasleen 119 dago de ereduan. Egin hori, zazigun egin dugun azken neurketaren arabera. No, ondatu ofiziala dira, egin dugu galbae pasatu eta ereduen egoera ikusi. Eta hori esaten diogu jendeari, ozera, batez be irakaskuntzan dagoen jendeari, eta ez dago modurin mugitzeko edo konpromiso ateratzeko, haie daudean ikastetxetan sartuta, fitxatzen dute eta akabo eta bitartean Barakaldoko euskalgintza dago oso ahul oso jende gutxi ari da eta erasoak ez dira nola nahikoa beste bai batez be udaren aldetik berri bezala jakin ezazue balarun batean bazegoela antolatuta Irunberriko ikastolaren aldeko jaia. Ba, arratsalde honetan enteratu naiz, udal gobernuak ukatu duela azpiegitura osoa. Bihar emango dute prentza horrekoa eta
entzun dudana, da pertsona bat komentatu dira, ba, jarrituko dutela horrela eta hori. Baina eske badaude crecido, badaude, eta ez dago ikusten dute ez dagoela mugimendurik ez dagoela posiziorik eta egiten dutena dutena. Nik uste hor, badagoela, honetara iritsi gara, hizkuntz politika konkretu bat egon darako, ere. Hizkuntz politika narkotizatzaile bat, entzaldi batean. Eta hori izaten da, sarritan, hori izan da, Adioz Kontseilua eta Jaurlaritzaren artean, azkeneko urteetan egon den istilua, ez? Kontseilua sortu zanetik, urtete harremana iraun zula, lehenengo, urtea, lehenengo zeilateak, esko zeilua ez. Claro, azten garenean planteatzen, plan estrategikoan lehenengo hartan, lehenengo eskema jarri dizudana, neurriak, eta gu ez dugunean inondikan ere planteatzen, aire dudik, jaurlaritza azten da, zer, zuek, zer, ja, azten gara, beti bezala, hasi gara. Claro, zer esan nahi du, zer ekarri du, oita bost urteko hizkuntz politika honen? Euskara normalizazio etorriko dela, hori trasladatu da, hori zabaldu da, hizkuntzaren normalizazio etorrikoa, dela onaldi berrien euskalduntzen. Bueno, hori, gezur handi bat da, eta gainera, eske ez dira egiten ari, esaten duten ere, beraz. Jendeari da, jendeari intzaiok ez du bere, gain, bere gainetik ardura, ez? Jendeak hartzen duen kompromisoa da, zuen esan desu gumeak, dire duan sartu, sartzen baitu. Eta aki, torkizunean Euskal Herria, Euskal Dik, Euskal Dutuko da, ez? Eta horti dator, lasaitasun hori. Bai, traslatin zaigu, bide honetatik, lasai joan da, iritsiko gara. Hori gezurra da, bera egite bat egite, gezurra da, ez da. Azken negunean, duzien azkeratek izan zuna, Euskaren ezagutzan behar zera iguruz, eta. Ba, ere duare buruz, ba, eta harmena da, ez. Jarraitzen dute politika horretan, eta haien intentzioa, haien politika, haien hizkuntz politika ez da euskararen normalizazioa bilatzen duena. Euskara bizi berritu nahi dute. Nola baita esan. Bizi berritu zer esan nahi dut zorrak ere. Eski, azte magara da. Beraz, hizkuntza eskubideen planteamendua ere ez da, ez dute edatu. Ez dute edatu eta arere jago esan gizut. Egunkarien aurkako bigarren eraso aldiantan, Euskadi Irratian, tertulia batean, entzun nion kazetari bati. Euskaraz, esaten, joe, gure hizkuntza eskubideak eskatzea ere, igual pasatzen ari da, eh? Eta, karo, hori entzuten du jendeak, eta, esaten, igual, ba, zo, igual pasen, ari da, eh? Osea, azken nian, da, nolabait, irakatxe egin den, zabaldu egin den mezu bat, eta horren ondorio da, nik uste, ba, gertatzen nahi dena, ez? Kompromiso eza eta hori guztien. Pero nola da uste dut horre, argi dagoena dela, guk egiten duguna izango da, lortuko duguna, ez? Gaur egun egun karia badago izan da, momentu batean talde bat egon zelako konstituzioen kontra, talde txiki bat, Euskal Herriari planteatu zuena egun karia badago nola, eta egin egin zan, ikastolak sortu da ziren ea horretara sortu ziren, ba, jende konkretu bat inpeinatu zelago eta gero hori trasladatu egin zelako, aekamako da sortu zan, eta bueno, ba, nik uste dut eta ea zer nik uste dut, ja, ez, ba, erritik sortzen dena, izango da gagoan, eta sortzen duzta da, ez da gagoan. Berez, ba, guk sortzen dugu nagoan gara.